Txoko txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko txoio! Tafaia 24. Txoko txoio! Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guziarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, Iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150ko deskontuarekin. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura nabarituko dute. Heldu dira Sanduzelaiko jaiak. Larun batean arratsaldeko 5:00 Sarasate pasealekutik kale jira. Auzoko elkarteak udaletxera igoko dira Sanduzelaiko jaiak laster ospatuko direla aditzera ematera. Astelenean arratsaldeko 5:00 Karrikagunen ahalduntze feminista tailerra. Feminismo eta eraso sexisten inguruko hausnarketa emakume eta gizonei zuzendua. Jai herrikoi parte hartzaile parekide eta euskaldunak, gora Iruña! Zurekin maite, zurekin sentitzen naiz, arresirik gabe. Bizikidetza erein. Apirilaren 16an larunbata arratsaldeko 7:30 Iruñeko planetarioan, La mirada del otro antzezlana Proiektu 43.2 taldeak sortua eta taularatua. Parte hartu. Bake bizikidetza eta giza eskubidei buruzko jardunaldiak. Gobierno de Navarra, Nafarroako gobernua. Euskal Herria irratia, aukera on. 1, 2, 3, 4! Metropoli forala, Euskal Herria irratian. Egun honen zule goizeko 9 eta 6 minutu dira Euskal Herria irratia, zure sintonian beste 2 orduz Metropoli forala zeharkatzen jarrituko dugu. Osteguna da eta apirilak 14 ditu. Gaur bertan inauguratuko dute Iruñeko Askatasunaren plaza, hamarkada ilun eta luzeetan Rodezno kontearen plaza izan denari izena, plaka aldatuko diote 10 herrietan izanen da ekitaldi hori. Eta gaia solasteko udal ordezkarien tertulian ordu erdi barru bilduko ditugu Patri Perales alkate ordea, Geroa Baiko Itziar Gomez, Arantzadiko Aitor Balbaz, eta Ezkerrako Edurne Egino. Bide batez, barkatu, astelenean udalak zabalduko duen etxebizitza bulego berriaz eta San Ferminen inguruko jai ereduaz ere hariko gara. Jose Maria Aznar, Mario Konde, Bertin Osborne, Enbor Bereko Hiru Espal, Ainhoa Arano kazetariarekin mintzagai Espainia kaini, dena enekin. Xabier Agirre irakaslearekin beste Espainia ura. Gaur 85 urte betetzen dituen Espainiako bigarren errepublika gogoratuko dugu. Eta amaitzeko kazetari bat gure artean, Argiako kazetari Asier López zigortu egin dute isuna ordaintzera Mozal legean oinarrituta, eta arekin esan bezala errematea gaurko Metropoli forala saioari. euskalherriairratia.com FMko 91.4. Metropoli forala. Egunon Juan Cruz Lagasta. Egunon Peio Arginarena, egunon Metropoli foral darrok, eta egunon Igor Eskudero, ari Eskudero teknikari. Egunon Bikote, ze moduz? Bakizu gaurko eguna zein den? Saidazu. Apirilaren 14, hori bai, ez? Espainiako Errepublikaren eguna. Bai, ba. Gaurko egunarekin, 1931an Eibarren Espainiako bigarren Errepublika aldarrikatu baitzuten. Niri horrelakoetan gustatzen zait oroitaraztea. Bueno, jakan jaioa bain naiz, hilabete batzuk lehenago jakan, Sakerrian, Jazetanian, gauza bera egin zutela, bigarren Errepublika aldarrikatu zutela, abenduaren 12arekin. Kontua da gaizki atera zitzaiela, errepresio latza pairatu zutela, altxamendu horretako
buruak Galan eta Gartzia afusilatu zituztela. Baina, bueno, nik uste dut merezi duela Galan eta Gartzia gogora ekartzea apirilaren 14arekin. Beste bi aipamen ere eginen ditugu gaurko egunarekin lotuak. Bat, apirilaren 14an jaioa dela gure arreba, beraz gaur urtebetetzea du, Mirentxu, zorionak. Eta bi, gaurko egunarekin iritsi zaigu Zutabioi, Igor, Txari Eleta lankidearen disko berria. Izenburua, zein da? Bai, begira, CD bikoitza atera du. CD bikoitza, ez da bat, ez bi. CD bikoitza da, ikaragarrizko lana egin du. Eta, bueno, lehen CD-a Déjate llevar, deitzen da, eta bigarrena Maitekiro. Vale, eta, bueno, bertan, euskarazko kanta dira gehiena, baina gaztelerazkoak ere baditu. Eta gero, hori, kanta akustikoak, kanta rapero bat ere badu, gero... Eta aholkularitzarik izan du kanta raperoa egiteko norbaitek lagundu dio? Bueno, nik egin nion instrumentala, bai, hori dago esatea. Bai, bueno, nire laguntza izan zuen, pixka kanta bakarra da, baina, bueno, oso ondo. Eta gero ere baditu, hola, pixka meditaziozko hainbat kanta. Bai, izenburuetan somatu dugu, ezta? Badago baten bat, am. Egia, bai, om, mani, padne, hum. Bueno, nahiko antzekoa egin dut, buruzan inintzela intzatartuz. Txari baduka, hola, pixka bat... joera, meditaziorako. Bai, eta Nepalekin tolako relazio... Bai, han izan da. Bai. Ederki, eta orduan zentzuten ari gara? Begira, aukeratu dan kanta, bide bakarra izenekoa da, lehenengo zedetik, Dejate llevar zedetik, eta bertan, Petxiren kolaborazio izan du gitarrarekin. Gitarran. Ederki, entzun dezagun pixka bat, bai. Eta jukatzea da, bururatzen zaizun bakarra, atera da dila bengoz. Atera da dila bengoz, barruan daukazun bedurra. Handia, Txari Eleta, jakizue entzule Jonandere Maiteok diskodendarik onenetan salduko dutela diskoa, baina horretaz gain Euskal Herria Irratian irrintzidorrean jasotzen alduzuela, ordainduta, nahi baita hemen salgai dagoela diskoa. Txari Eleta, Déjate llevar, Maitekiro! Erantzunak etortzen dira, adi bazaude. Arren otoieta favorez, Igor Pertsianar, Maitekiror. Prentsa irakurketa Optika Iruñaren eskutik. Diario de Navarra izan da gaur Nafarroari dagokion albiste batekin zabaldu duen bakarra. Lege batek Nafarroan seilean 1250 auzi baino gehiagoren instrukzioa egitera behartzen du justizia. Garak etaren agiri berri batekin zabaldu du. Irtenbideetarantz aurrera egiteko sostengu bila ari da eta azpi titularrean irakurri dugu armak zigilatzeko bidean urrats gehiago egin nahi dituela etak Euskal Herriko zein nazioarteko eragileen laguntzarekin. Berrian, Euskal Autonomia Erkidegotik dator albistea, aktak euskaraz egiteko babesa emango du udal legeak aurrerantzean. Diario de Notiziasek Madrilera begira ireki du. Aznar, 279.000 euro ordaintzera behartu zuen ogasunak irregulartasun fiskalak zirela kausa. Azaleko irudiei dagokienez, berriarenean, atzo Donostia Mozal legearen aurka eta Argia aldizkariaren alde egindako elkarretaratzea ikusi dugu. Horren besteak beste ekimeneko Alberto Barandiaran, berria egunkariko zuzendari Martxelo Otamendi eta Argia aldizkariko zuzendari Estitxu helduaien ikusi ditugu. Estitxu Izagirre barkatu ikusi ditugu. Diario de Notiziasen azaletik Bernardo Atxagak begiratu digu, atzo hitzaldia eskaini zuen Nafarroako gobernuak bizikidetzaren gainean antolaturiko jardunaldien barruan eta Guarteko kazetak elkarrizketa egin zion. Goiburua, egun jendearen arazoen ordenua beste bat da, izan ere indarkeriaren ordenua oso boteretsua da. Diario de Navarran Azpilagainako parke berria ikusgai, 14.500 metro kuadro ditu parke luze eta zabal horrek. Gararen irudia da ikusgarriena, hartan mutil gazte bat, gas negar eragile jaurtigailua Mazedoniako poliziari bueltan botatzen ari zaio, zapi palestinar gorri baten laguntzaz. Irudian dena da gasa, dena da zuria, gaztea, zapia eta jaurtigailua izan ezik. Mazedoniako poliziak atzo berriro erabili zuen,
gas negar eragilea Idomeniko errefuxiatuen aurka. Lehen orrialdeetako bigarren mailako goiburuen artean, honako hauek eman digute atentzioa. Berria, ezusteko batekin hasi da bira, emakumeen Euskal Birako lehen etapa favoritoen artean etzegoen Lota Lepistok irabazi baitu. Gara, herri galdeketen bultzatzaileek diote Euskal Herrian erabaki nahi dugula. Diario de Noticias, emakume nafarrek sare publikoan abortatzerik izanen dute uztailetik aurrera, eta Diario de Navarra 9 pertsonari eman diete Carlos Hirugarrenaren domina. Izaskun Arratibel, Julio Ayesa, Mario Gaviria, Gregorio Monreal, Javier Molina, Koldo Rodero, Manuel Torres, Beren Adantza taldea eta Golem zinema banatzailean dira dominaren hartzaileak. Onaino gure prentsa irakurketa. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. Bederatziak eta 14 eguneko argazkiaren ordua. Eta gaur argazkiaren egilea Ander Perez kazetari fina. Egunon Ander, tan nahi duzunean aurrera. Egunon. Norberaz gain, norberaren atzeko guztia ere islatzen du ispiluak, haren aurrean jartzerakoan. Bizkar partean bi begi izatekotan ikusiko genukeen hori. Gaur, Auzitegi Nazionaleko aulkian jartzerakoan, azken 5 urteetako kalbario agertuko zaie ispiluan, 4/2014 sumarioko auzipetu nafarrei. Agertuko zaizkie ate indarrez botatakoak, agertuko zaizkie ziega ilunak, agertu torturak eta agertu tortura hoiek ez ikertzeagatik Estrasburgok Espainiari jarritako zigorrak. Agertuko zaizkie zigor eskaera neurrigabeak, agertu ezin egon eta perspektiba faltak, agertu luzaroan ebatxitako askatasuna. Elementuak iraultzeko gaitasuna dute ispiluek, alderantziz ikusten dira gauzak, buelta emanda hitz eta esaldiak. Aznugal hitza idatzi zuen Jon Patxi Arratibelek polizia deklarazioan, ispiluak hitzari buelta emango ziolakoan, laguntza eskatzeko eta iparrego zabaltzeko torturatua izan zela. Gaur, ispiluaren aurrean jarriko dira Iruñerriko 5 auzipetu, eta akaso une batez, iraulita ikusiko dute egoera. Eta ikusiko dituzte torturatu zituzten poliziak orain haiena den auzipetu aulkian. Eta ikusiko dute buelta emanda, beinolako eskubide urraketa eta jazarpen garaia. Egoerak iraultzeko balio dute ispiluek jendearen eskuetan. Estimatua Ander Perez, guk aurrera segituko dugu, Mikel Bujanda lankidearen eskutik, egunon Mikel? Ba, ez hori ere. Nondik zabalduko dugu gaur, eguneko albiste agenda? Bai, bueno, gaurko egun honek ze interes puntu, ote dakarren, askotxo dira, egunero bezala, eta, bueno, horietako batzuk atal batean sartu litezke gutxi gora bera, gehien bat, gaurko egunarekin, apirilaren 14 honek kartzen duen oroitzapenarekin Republika den urtea, eguna, duela urte askotxo. 1921an aldarrikatu zen Errepublika, 5 urte beranduago etorri zen kolpe fascista 36a, eta horrek ekarritakoa. Bueno, garai berriak dira eta hori nabarmenduko da. Besteak beste, askatasunaren plaza izanen da. Aurrerantzia, bueno, hala da, baina hori esan egin behar da. Eta behaz plazaren izen berri horrekin plaka zabalduko dute goizeko 10 alkate eta bestelako hautetxiak izanen dira hor, gonbidaturik ere memoriaren arloan lanean ari diren erakundeak eta hori askatasunaren plazan. Konde Rodeznoren izena, ja behingoz hortik kendu, kostako zegu, oraindik ere ahaztea. Ez da erraza, ez da? Bai, baina, bueno, komeni da... Soltxaga osasun etxearekin ere gauza bera gertatzen da. Behar bada, egin behar duguna Konde Rodezno sakoratzen garen guzietan bezala esan Konde Rodezno kriminal handiaren plaza, eta modu horretan
behar den bezala aipatuko dugu. Zirkulokioa da bide bakarra. Bai, hori da. Eta bestea da, hor dagoen monumento horrek oraindikan ere zote duen itzal fascista proiektatzen, ez? Hori da bestea. Momentuz behintzat hortxe dago. Gerra irabazleen monumento. Horri buelta matea hori bai dela zaila. Bueno, hurrengo baterako. Mastikado, izendapen kontuak errazagoa dira, baina eraikinari berari kentzea berez duen itzal hori ez da erraza. Itzala kentzea ez eraikina bera kentzea, hori hortaz zain naiz. Noiz beti ditxeko da. Ezker batuak egindako, edo izkerrak egindako proposamenarekin bat egiten duzu. Hauteskunde kanpainan uste dut proposatu zutela eraistea. Ez da haiek egin dutelako, precisamente, baina niri inor galdetuko balit, ez dit inor galdetu, baina inor jakin nahi balun ere iritzia zein den, galde dezake. Eta zein da, baina? Hortik arraso egita gaia traba bat da, hori iria ez da horru bukatzen. Arna sardezan, ez da? Iriak. Zotal pixka bat botatzea ere legoke gaizki, hor txotziko dugu kontua. Agendari heldu diezaiogun berriro, eta gainera arlo honetatik badira bestelakoak esate batako Nafarroko Iruñeko sozialistek euren sortzaile Gregorio Angulo eta gainerako fusilatuen omenez ekitaldi bat, lore eskaintza bat egin behar dute Iruñeko udaletxean, hau arratsaldeko 5:00. Eta gero, besteak beste, Emilio Majuelo eta Fernando Mendiola hitzaldia eman behar dute zazpitarrietan, parlamentuko areto polibalentean, jolean, eta hortaz memoria historikaren hildotik. Nafarroan errepresioa duela 80 urteko ura egungo perspektibatik. Eta hemen gehitu behar dute beste puntu bat, beira. Nuevas generaciones. Hauek dira PPkoak. PPkoen gazteak. Gazteak. Hauek kontzentrazioa egin behar dute. Parlamentoaren parean. Eguerdiko 12. Banderaren gaia. Bandera errepublikana eskatu, ez, bandera europearra. Europearra berriro hor jartzeko eskaera egin behar dute. Zein data hautatuko eta gaurkoa. Bai, kasualidadea ote. Kasualitatearen handia. Bueno, eta gero parlamentuaren barruan, parlamentu esan dugunez, barruan osoko bilkura dago, eta gaur interpelazio eta galde erantzunena, esan badira, gai aski ezagunak, nola ez irakaskuntzaren arlokoak badira, eta pairen konturen bat edo beste agertuko da. Opus Deiren klinikarekin zegoen hitzarmenaren gai agertuko da besteak beste. Bueno, baina gero baita ere, sikaben zera kontu ez zenbat ingreso diren sikabek hemen egiten dutena, eta horiek hemendik alde egin ezkero galera zenbateko atelitzateken da beste. Baina bada galdera bat aipatzeko modukoa, eta hau Iriarte jaun parlamentarioak UPNkoak egindakoa. Otsailean izan omentzen, Nabarreria alde horretan sasi prozesio bat, iauteri giroan ziurrenik, eta mozoloturiko zenbaitzuk hor Bizkar gainean zeramaten, Ama Birjinaren irudiko zerbait izan zitekena eta hori. Bueno, gai hori hartu eta gaur galdera moduan gobernuari azalpenak horri buruz eskatuz. Hemen askotan gertatzen den planteamendua, egin nien zuten hor, baina askok ez dakigu, zer arraio gertatu zen da. Oin jakin min ikaragarria piztu digu, jakiteko zer izan zen ura. Orduan, izan baldin bazen ekitaldi irreverente bat, ala iruditu ez, UPNren perspektibaren gatik, komeni ote da horri zabalkundia egitea, salak eta interpelazio bat egitea horri buruz, ez alda horri promozio egitea. Broma bat, zeurazki, jauteri giroan da hortxe gelditu zen, baina, batetik gobernuak zer ikusteko horik euki dezaken, hor egindako horretan, edo horren zer errepresio horren debekoa zer eskatu nahi du Iriarte jaunak. Eta gero bestetik, gertaerari. Noren esku dago, eskuduntza norena den, ez? Alakoak debekatzeko eskuduntza eta... Baina debekatu... Bai, debekatuko balitz, hor biztan da. Munduko markarik onena edo txarrena nondi biratzen zaion, gainditu du Carmen Alba, Espainiako gobernuaren ordezkariak, jite horretako eta guzietako ekitaldiak debekatzen eta isunak ezartzen. Esan dut, ez proportzionalki baizik eta zenbaki absolutuetan Nafarroan ezarri dira isun gehien debekaturiko ekitaldiak egiteagatik, eta hemen
ezarri dira debeku gehien. Carmen Albak multa jarri beharko liekela. Ez dut hori esaten, baina norbaiti kexa eginezkero Iriarte parlamentaria badakazu Espainiako gobernoren ordezkariari egin beharko lieke haren ardura baita halako hori da, baina bestea esaten ari naizena da zerbait gaizki ikusi baldin baduzu eta oker iruditzen baldin baduzu diskrezioan ustea ez alda oberena. Hau gertatzen ari zaie parlamentuan bertan dagoen erakusketarekin. Urtasunen irudiak etzezkie gustatzen eskuindarrei, baina debekua eta zigorra eta salaketa egin ezer lortzen dute, jendearen interesa piztea, tola gertatzen ari da, halako erakusketek normalean izaten dutena, baino asko ze bisitari gehiago dauzka, eta hala diote, eskerrik asko egiten ari zareten promozio gratuita. Bai, nola nahi ere esan gabe doa, helburua jena, zein den, ez? Zein da? Ba, eskandalua, eta giro zabarra, eta esatea etengabe bizigarela hemen desgobernu batean. Baina horrekin gaurko 21. mende aurreratu honetan horrekin nor ikusteko dago zer nolako fruituak ematen dizkien. Bere jendea mobilizatzeko balio du eta balirudike hauteskunde baten atarian gaudela, edo hauteskunde batzuen atarian gaudela, estrategia bistakoa da. Jarrai dezatela horretatik, baina biztan dena, erakusketa batean esatea iraingarri da, efectivamente iraingarri da, frankisten dako iraingarri da erakusketa hori. Orduan, hori esalatzen ari denak bere burua horre retratatzen du, frankista da, hori iraingarritzat jotzen duena. En fin, jarraitu dezagun geure gida honekin, kazetari zintzoak zer beste kontu ditu gaur aintzat hartu beharreko. UGT Nafarrokoak bere kongresua aurki egin behar du eta horren berri eman behar du kazetari eta edabideen bitartez gaur horren aurkezpena. Eta hauek dira, funtsean dauzkagun gai eta kontuak, gero arratsalderako, esan dugu parlamentuko hitzaldiarena, beste bate proiezioak filmoteka, Nafarroko filmoteka, toki dotorea eta probetxagarria, ziurrenik. Filmotekan eta ostegunetan izaten dira hor saioak eta gaurko 6:30 hor eman behar dute egur bustiaren hotza nola da, memoria de la madera mojada, almadietan hor aritutako jendearen testigantzak biltzen dituena, hori Labriteko jendeak egindako ikusentzutekoa da, patrimonioaren bilketa lanetan eta eginikoa, eta erne orduari 6:30 izanen da honen proiekzioa filmotekan bertan, gero 8:00 badagolako programatua beste lan bat, Walls edo Muros izenekoa. Eta gero badira bestelakoak ez gera gu hemen jaramon egiten ari, baina Sandu Zelaiko, San Jorgeko mendi taldeak, gaztaroak egunoguetan badauzka hitzaldi, proiekzio talakoak eta gaur ere bada, bat interesgarria eta hor mendizale batzuren esperientzia 3.000 mendietatik 8.000 da, basatu baita besteak beste Marta Alejandre eta behaz bere esperientzia eta hortaz bere horitzapenak ere kontatuko ditu. Hauek Sandu Zelai auzoko Zibibosen proiekzio. Eta gero bestea, esan genuena, handia baita honako hau ere, eta horreko egunetan hitz egin dugu Labriten. Labriten zer Nabuko opera, Nabucodonosor, osorik ez? Nabucodonosor hori da, Nabuko? Hortaz horre opera, handi horren Giuseppe Verdiren operaren lehendabiziko funtzioa. Gehiago etorriko dira, hor tartean Iruñeko Orfeoia eta baita ere orkestra sinfonikoa, gaurko arratseko 8:00 Giuseppe Verdik egindakoa eta Temistokle Solerak egindako libretoarekin opera gaur Iruñan, Nabuko, Giuseppe Verdirena. Arruntongi, bada estimatua dago Mikel, gu kale gorrira eginen dugu salto. Kalera. Metropoli foraleko kaletarra. Gaur osteguna bada, telefonoariaren bestaldean eukiko dugu Maider Sukuntza, euskara teknikaria, Zabaldi elkartasun etxeko kidea, ama familiakoa. Egunon, Maider?
Egunon, Juan Cruz. Esaten nuen bitartean, jabetu naiz, metafora jada iraungita dagoela. Telefono ariaren bestaldean nola izanen zara, baldin eta gehienetan ariri gabeko telefonoen bitartez mintzatzen bueno, hori ere egia da. Baina gutxienez badago, ze aurreko astean eman nintzen, baina nahi gabe, eta modu inkonstientean eman nintzen plantea. Horretara nindoan, bai, zeharka, horretara nindoan. Ze gertatu zen iragan ostegunean? Jo, pues aurreko ostegunean, deitu ninduten, bueno, bilera txiki batera, ondoko bulegoko teknikaria dikin dengoen, eta hor lasai askoan, eta bapatean, bulegora itzuli, eta ikusi nituen lau eta ez dakitzen bat deit telefonoan. Zuba gizu zenbat jendek deitu zuen Euskal Herria Irratira, Irrintzi, Dorrera, esan ez ze gertatu da Maiderrekin, guk gehien estimatzen dugun tartea, ostegunetan ez, aste osoan, ostegunetako kaletararena da. Bueno, baina, egia da gero, esaten zutenean, jo, zaude, telefonoarekin engantzatuta eta beira. Ba ez. Ez nago, ja, ari naiz kitatzen, orduan... Kontrolatzen dut, nahi dudanean uzten aldut. Hori da, bai, eta nahi bere bai, eta gaur gauean, ez diot soinurik du jarri nituen oharrak bulegoko ordenagailuaren gainean, Euskal Herria Irratia, bederatziak eta lauren da, hor daukate oharra eta ez aidaztuko. Ez aidaztuko. Baina, norbaiten irudikoz engantzatuta zaude, telefono edo segapoto menpekotasuna pairatzen duzu. Ez, engantzatua nik ez nuke esango hori da, ez, batek esaten duena, baina ez egia da, ez, bere garaian, ez, egin genuen apustura, kendu nuen Facebookena, kendu zenuen, eta gainitu duzu. Bai, esan nahi dute, ez duela, baina, bueno, pues WhatsApparekin, bueno, pues beti guztiok, gehienok ibiltzen garen moduan, baina beira, gero, askotan, behar dudanean, ordu telefono abandonatuta. Zemoz moldatzen zara, WhatsApp mezuetan eta? Esan dut, azkarretakoa zara? Bueno, idazten erantzuten, irakurtzen, bueno, idazten. Atzen abida, ni desesperatu egiten naiz. Bueno, bereala zapaltze dituzu bi letra, bi izki aldi berean, bidaltze ditut mezuak, baina solasaldia edo WhatsApp mezu trukak eta luzea bada desesperatu egiten naiz. Nik adioz egin nuna izan zen laneko kontuetarako ere, erabiltzen dudan ez gauzetako eta izalatu nuen ordenagailuan aplikazioa, eta gira da ez duela koloreri. Eta etxean ere jarri nuen, noiz baita ordenagailuan baldin manago, eta asko zerrazagor. Nola da, WhatsApp web edo, ez? WhatsApp web, bai, oso modernoa gara, eta bai, eta jarri. Bai, oso erabilgarria da, ia. Eta oso erosoa da, bai, segun zertarako eta laneko kontuetarako behin bada, bai. Erosoago, artxiboak igotzeko, dena egin daiteke. Baina bai, azkarra, bai, bueno, moldatzen gara, ez? Beharko esperientziak emandako... Horen gazte jendea hasi da, ez da egit, atz mantxo samarrak dituelako nik bezala edo bestelako arrazoiak direla kausan, agikeria konparaziora, ahots mezuak bidaltzen batez ere, ez da? Bai, guk ere egiten dugu batzuetan, eta gero bada bezar, orzak euskaraz ez du funtzionatzen, baina gaztelaneaz bidaltzen dituzunen mezuak bai, dago diktatu egiten diozu, eta mezuak idazte dituzu, baina enitzen horretaz ari, ari nintzen soinu artxiboak bidaltzeaz. Bai, eta guk ere batzutzen egiten dugu, eta holan, kriston pasartu behar badute. Bai, baina horrek pribatutasunak entzen dio, ez? Segun eta non zauden, entzun behar baduzu, besteek ere entzuten dute. Hori da, bilabezaren erdian balin bat zaude. Konparaziora. Baina bai, nire lagun batek bidaltzen dizkit desente, eta egia da erosoak direla, eta ez duzu hainbeste denbora galtzen, eta baina egia da, segun non zauden ez dela igual egokiena. Baina diktadaren ere oso ongi dago, Euskaraz jarriko balute, ikaragarria izanen litzateke. Bai, eta komak eta puntuak txatu dituta, zer koma eta koma jartzen dizu, eta puntua eta dena, bai? Bai, oso bitxia da, bueno, ulertzen duzuk zer diozun, eta bai Androidetan, baita Appleko gailuetan ere, badago aplikazio bat erantzuten dizuna gainera. Haoz, esan egote, ahotxo baten bitartez. Uste dute Applekoa Siri deitzen dela? Siri, bai, oso simpatika da. Bai, horre, The Big Bang Theory telesaldean, indiar lotxatia maite mindu egiten da Sirirekin. Gainotzeko emakumeek ez diotelako kasurik egiten, taldiz honek beti erantzuten dio, eta oso modu goxoan. Bai, gero badira beti bada olako ez, galdetu jozu eta kizer, eta ikusiko duzu zer erantzuten den da olako graztiak eta gila, bederetakoak direla eta... Erantzun honak ditu, itzlizunak eta esaten badizkiozu, eta badaki erantzuten, bai. Bai, egia da, baduela bere puntua, bai. Lizunkeriari gabe. Renfekoak ere baitu oso erantzun honak, iniz, probatu badu. Renfek ere badu, horrelako errobot bat erantzuten duena. Bai, galdetzen zugiten dizkiozu galdera, baina igual ez dakita hoz, edo, seguramente ere bai, edo idatziz, baina bai, galdetzen aldizkiozu gauzak eta ere oso erantzun bitxiak. Begira, guk badaukago hemen gauza modernoago bat, galdetu gabe, keinuka erantzuten dizun norbait. Erran
Bai, baita Peio Arginarena espantuka daukadala, kristala zarago arrazoi osoz diolako denboraldi gaizki gabiltzala. Beraz, Maider Zukutza, beti bezala plazerra izan da zurekin solasean aritzea, besarka handi bat, jarraian gurean zerbitzu publikoko informazionea, horren ondotik zer, bada Metropoli Foral gehiago, Peio Arginaren handiarekin. Zure iria egunez egun, Iruñeko udalaren informazioa. Indarkeria Venezuelan eta zuzentzeko neurriak horra bakearen aldeko amak elkarteko Luisa Pernalte hizlariak landuko duen gaia gaztelaniaz. Gaur eskiniko du hitzaldia Gazteliaren etxean 7:00. Eta gaur ere 7:30 Sanduzelaiko Zibibox saretoan Gaztaroren mendiaren astea. Urratsez urrats 300 metrotatik 8.000 metrora proiektzioa emanen dute gaztelaniaz. Ostean Marta Alejandre ariko da hizlari. Heldu den apirilaren 22an zirkulazio zerga ordaintzeko epea amaituko da. Epe horretatik aurrera Merkatu kaleko 7 eta 9 zenbakiaren bigarren solairua baino ezin izanen da ordaindu legeak ezarritako errekarguarekin. Informazio gehiago 0 telefono zenbakian eta pamplona.es webgunean. Iruñeko udalak eskainitako informazioa. Uda honetan ere, euskarazko udalekuak. Uda honetan, Arantza eta Behintzako aterpeetan euskaraz blai. Zuen seme-alabak hizkuntzan trebatuko dira eta naturaz gozatuko dute jarduera erakargarrien bidez. Informazioa eta izen ematea euskaraz blai udalekuak webgunean, izen emateko epea maiatzaren 10 bitartean. Antolatzaileak Arantza eta Behintzako aterpeak. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia. Basati Kirolak, 25 urte, Basati! Errekoletak 8, Baratxurien plaza, Iruña. Ezrekeak ez da bide txarra, gora, neska mutilak. Dantzazalea bazara Iruñeko karrika dantza. Iruñeko karrika dantza, Iruñeko dantzazale guztien ekimena, larunbat honetan arratsaldeko 6:30 Aldezarreko San Nikolas plazan duzu hitzordua. Iruñeko karrika dantza, Zaldiko Maldiko karrikiri eta Nafarroako euskal dantzarien ekimena. Nafarroko gobernuaren laguntzarekin. Erroibar eta Eugirako bidean Gautxori ostatu jatetxea. Bertako sukaldaritza eta tratu atsegina. Informazioa eta erreserbak 948-3040-76 telefono zenbakian edota ostalgautxori.comen. Gautxori ostatu jatetxea, Zubirin gaude. Optika Iruña 15 urte zure ikusmena zaintzen. Optika Iruña betaurreko graduatuetan paregabeko eskaintza. Optika Iruña Aiozko monasterioa 4, Donibane auzoko osasunetxearen ondoan. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Metrópoli Forala. euskalherriairratia.eus, FMko 91.4, Iruñeko udal kontuak segidan mintzagai. Gaur bertan inauguratuko dute Iruñeko askatasunaren plaza, hamarkada ilun eta luzeetan Rodezno kontearen plaza izan denari izena plaka aldatuko diote, 10 herrietan izanen da ekitaldi hori, eta horren aurretik, besteak beste, horri buruz hitz egin nahiko genuke, gure artean ditugun
lau lagunekin. EH Bilduko Patri Perales alkate ordea, egunon eta ongi etorri. Egunon guztioi. Gero Abaiko Itziar Gomez, egunon. Egunon, bai. Arantzadiko Aitor Balbaz, egunon zuri ere. Egunon. Eta Ariaz bestaldean daukagun laguna, Ezkerrako Zinegotzi, Edurne Egino, egunon zuri ere. Kaixo, egunon. Eta berriz ere gogoratuko dugu. Gaur bertan, gaur aldatuko diotela izena Iruñeko Rodezno Kondearen plazari, Udalbatzak iaz hala erabakita askatasunaren plaza izango da aurrerantzean, eta gaurtik aurrera askatasunaren plaza izango den horretan esan bezala marterdietan izanen da inaugurazioa. Lehenik eta behin gogoeta bat eskatu nahiko nizueke, Patri Perales. Gaur aldatuko diote plaka azkenean. Bai, guretzako, egun berezia izango da gaur, ez? Nik ere argitu nahi dut, garrantzitsuena ez da agian ze izena jarriko diogun, eta erabaki hori gainera, ez, ezen hartu pleno baten, ez, hori akordio, ez, programatiko batean zegoen, eta Joseba alkatea izan zenean, ez, lehenengo planifikazioan berak esan zuen, ez, lehenengo gauza bat izango zela hau aldatzea. Beraz, hor hasi zen prozedura, eta berak egin zuen proposamen bat, ez, hiltzaile baten izena kendu behar zelako. Eta, gero badakigu zein izan zen prozedura edo, izena edo, eta ze zalaparta sortu zen horren inguruan, baina, guk azpimarratu nahi duguna da, hori, hiltzaile baten izena, ez, gaur, ez, azkenean kenduko da plaza horretatik. Eta guk erabaki genuen, ekimen zume bat egitea, ez. Iruditzen zaigu ospatu behar dela, eta egun berezi hau konpartitu nahi genula hainbat elkartekin eta Iruñeko hiritarrekin, eta hori egingo du. Izena aldaketa, hasiera batean, Patrik esan duen bezalaxe, Itziar, Serapio Espartza udal arkitektoa izandakoaren izena proposatu zuen alkateak eta gero atzera, ezta? Eta azkenean askatasunaren izena. Bai, eta aipatuko dut Serapio Espartzaren izena, gero Abairi oso egokia iruditu zitzaigula, baina nik uste dut gaur ospatu behar duguna edo zergatik esan behar dugu gaur egun historikoa dela, historikoa delako. Azkenean eta urteak pasatu direla, baina Konde Rodeznoren plazaren izena betirako kentzen dugula Iruñako kaletatik, ez? Itzal makabroa Konde Rodeznorena, oso itzal luzea, gogoratu nahi dut nola, ez dakit 2009an edo 2007an nire lehendabiziko legealdian ja onartu genuen plazaren izena aldatzea, baina hor pentsa Jolanda Barzinak nola aurkitu zuen zerrikitu legal bat bilatzeko beste modu bat, ez? Kondado, nola esaten zuen berak, pertsonaren hiltzailearen izena kenduta, kondadoaren izena mantenduz. Titulua, eta pentsa, ez, ala mantendu zuen izena hirian, eta zera, itzal luzea da, zeren gogoratu nahi dut nola zeran gobernu aldaketarekin plaka hoiek Barzinak izandako bulegoan agertu zirela. Ez noraino mantendu nahi izan zuten izen honek berarekin daramana, ez, naiz eta kendu plaka hori, pues bulegoan gorde zuten. Eta gogorazi behar dugu, ez nor zen, eske oso importantea da, zeren memoria oroimena da gure konpromisoa, Konde Rodezno pertsona edo pertsonaia nor zen, Francoren justizia ministroa, eta Berresorbaldan 50.000 eriotza zigor baino gehiago zituen. Domingoz Arebalo jaunaren kurrikuluma hori, gogoratu dezagun, Aitor Balbaz, gaur udalagintariekin batera, Nafarroako fusilatuen zeniden elkartea, memoriaren autobusa, Amapola del Camino koordinakundea, memoriaren bideak,
eta San Ferminez 78 gogoan elkartea ere bertan izanen direla. Plaka aldaketaren inguruan zure gogo eta... Bueno, oso pozik esan den bezala une historikoa delako, ezta? Bere momentuan esan genuen eta hemen esan da ere ez getozela bat edo nola hartu zen erabakiarekin eta nola hartu zen, prozedurarekin, baina horretaz aparte gerrate zibila, diktadura eta transizioaren biktimen oroimen arantzen duten ekimenak horregon behar dira, eta hori oso importantea da guretzat, gu berain atzetik goaz honekin, eta esan denarekin bat nator. Espreski edo ez dakit datorren kontura datorren, baina nik gonbidatu nahi nuke ere entzulegoa Ramon Urtasunen erakustaldia ikustera, egun hauetan, eta, albaldin badu ere, ez dakit, ordu erdi barru arai batera. Oso ongi, eta Ariaz bezaldean daukagun beste laguna, aurreratu dugun bezalaxe, Ezkerrako zinegotzi, Edurne Egino, hor altzaude? Bai, emitzen nago. Bueno, Askatasunaren plaza izen horren alde egin zenuen zuk, beste zenbait udaltalderekin batera. Zergatik izen horri babesa eman? Bai, nik horren aurretikan esan nahiko nuke nire lagunekin batera, apirilak 14 beti aldarrikapen eguna izaten dela, ez? Azken urteotan batez ere, urte askotan isilpean izan da, naiz da frankismoa aspaldi bukatu, baina azkenengo nik uste dut hamarkadan edo izango dela, pixka bat aldarrikapen eguna gerota handiagoa eta oroimen eta duintasun eguna izaten da Nafarroan zehar, hainbat eta hainbat lekutan ekitaldiak eta omenaldiak egiten dira, eta guztiak izaten dira, orduan fusilatutakoen familien inguruan eta haien duintasunaren eta errepublika aldarrikatzen duen jendearen inguruan, ez? Nik uste dut, esan beharra dagoela, Nafarroan gerrarik etzen egon, baina hala ere 3.000 eta gehiago pertsona fusilatu zituzten, 36 inguruan eta hurrengo urteetan, eta milaka familiek oraindikan beraien familiarrak nun dauden eta haien gorputzak nun dauden bilatzen ari dira, ez? Nik uste dut hor, isiltasuna, urteetako isiltasuna denuntziatu behar dela, eta gaur egun berezia izaten da hortan. Azkenengo urteotan, bai udaletikan ere, naiz da UPN agintean izan, nik uste lortu dugula oposiziotikan hainbat aurrerapen alde horretara, ez? Zinegotzien plaka izan zen bat, astelenean egon ginen lurperatzen hainbat gorputz hilerrian eta hor egin den memoriaren aldeko hilobi hori nik uste dut ere garrantzitsua dela lortu denen hauetan, eta gaur lortuko dena nik uste dut lagunek esan duten bezala, oso garrantzitsua dela hortzegoelako nik uste dut mantxa hori, ez? Batez ere UPN-en barnean eta Barzinaren erentzian, eta hori oso importantea da. Guk alde egin genuen izen honetaz, pentsatzen genuelako, eta nik uste dut azkenean hala izango dela, kontsentsua handiagoa. Guk ez genuen haustu nahi egondako kontsentsua hainbat ekitaldi hauetan, ez? Denak unanimitatez atera zirelako, batez ere hilerrian dagoen hilobia. Hori ez genuen lortu, prozedura nik uste dut nahiko ni ez nago posik, ez? Nola gauzatu zen asuntoa ere, baina bat nago nire lagunekin importantea dela konderroz nori alde batera ustea, kentzea, pausoak aurrera matea, eta oraindikan ere askoz ere gauza gehiago egin behar dira laurrean, ez? Urrengoa izango da, justo plaza hortan dagoen monumentuaren inguruan zer debate sortuko dugun eta zer erabaki hartuko dugun, ez? Jakinda, izquierda-esquerraren desde luego aukera hori kentzea izango dela, ez? Eta benetako plaza bat sortzea hor, eta askatasunari nolabait eskaintzea plaza hori, askatasun osoz monumentu gabe izango litzakela, ez? Baina, hor debatea noski herritarra izango da, eta teknikoa izango da, eta ikusiko dugu gertatuko den. Oso ongi, memoriaz hitz egiten ari garen honetan, gogoratu duzu zuk zeuk, frankismoak hildako 12 personaren gorpuzkinak hilobiratu zituztela astelenean Iruñan, eta asteburuari begira ere jarriko gara, omenaldia izanen baita larun batean,
36an hil zituztenei, Gaztelu Gibelean, eguerdiko 12an eginen dute, Republikaren urte hurrenean, ekimen hori, dantza, musika, kantua eta antzerkia tartekatuko dituzte, eta nahi baduzue urrats bat aurrera eginen dugu gure gaurko solasaldian, eta etxebizitzaz ere solastu nahiko genuke. Iruñeko etxebizitza bulegoa zabalduko baitute astelenean beharrean dauden familientzako bizitokiak bilatziaz gain, etxebizitzen errolda, etxebizitza hutsak betetzen saiakera egiteko aukera da hau, eta alokairuaren sustapena ere eginen dute bulego honetatik. Patri Perales, hauexek dira asmoa gutxi gora bera. Bai, bueno, pues azkenean ikusten ari da, ez, helburu bat, ez, betetzen ari dela, ez, guk hasieratik nahiko garbi genukan udaletxe bizitzak herritarren zerbitzuetara jarri behar zirela, horretarako hasi ginen konpontzen edo egin zen ere partida presupuestaria bueno, moldaketak egiteko, eta bueno, pues, parke hori ez badoa handitzen, ez, momentuz, bueno, ez dira asko egia esan da, 56, baina iruditzen zaigu ja, ez, hau izango dela abia puntua, ez, helburu hori bermatzeko. Orain egin behar zena zen etxe bizitza, eta bueno, etxe bizitza bulegoa barkatu, eta bulegoa jarri alizateko, ez, onartu behar genuen, ez, ordenantza. Beraz, baditugu ja tresna guztiak, ez, hau hori, pues, martxan jartzeko. Posgarria da, eta ikusiko dugun ze harrera dagoen, eta ikusita zein den jendearen egoera, pues, imaginatzen dugu hemen gutxira pues, beteko direla guztiak, eta bueno, planteatu beharko dugu, pues, beste alternatibak, bueno, parke hau handitzeko eta udaletxe bizitzaren kopurua handitzeko. Doako zerbitzua eskainiko du astelenetik bulego honek, eta gogoratu dezagun kale nagusiko 59. zenbakian izanen dela hasierako urrats bat. Itziar Gomez. Bai, bueno, zuk esan duzun bezala, kale nagusian dago bulego hau, PCH-ren bulegoetan, doaineko zerbitzua izango da, uste dut 3 langile egongo direla. Ordutegia, printzipioz, goizez bakarrik dagoela irekita, baina eskaintzen dute baita ere interneten bidez, eskaera eskuratu alduzun informazioa, behar duzun informazioa. Beraz, naiz eta bulegoa fizikoki goizez bakarrik irekita egotea, baduzu aukera, edozein momentutan, dagokizun informazioa aukeratzeko. Lehendabiziko pausoa, barkatu, ordenantza, etxe bizitzaren ordenantza izan zen moduan, ez? Alde batetik edo helburu bat hori da, beharrean dauden familiei etxe bizitza edo bizitoki bat eskaintzea, eta uste dut ja maiatzarako 56 familiek horretan egongo direla, baina horretaz aparte etxe bizitzaren errolda gauzatzea, etxe bizitza hutsak betetzen saiatzea, badakigu honetaz asko hitz egin dugu tertulia honetan, 7.000 etxe bizitza hutsik ditugula Iruñan, eta alokairuren sustapena egitea. Hoiek nola edo ala bulego honen helburuak dira. Aitor Balbaz, hasierako proposamenak hauek aurrera begira, zer bestelako lanak egin beharko lituzke bulego honek, ezta? Bueno, helburu nagusiekin eta hemen esan denarekin oso bat gatoz eta ez dago problemarik, ez? Nik ez, bueno, eztabaida potoloagoa da beste toki batean dago, ez da? Osea, noraino neurri hauekin bakarrik lortuko dugu etxe bizitzaren merkatuaren aldaketa bat, ez? Sakona, gure herria honetan. Nik uste, hiru utxik dauden etxe mota dago, partikularrena, banketxeena eta udalarenak. Lehen azken multzo honekin lan egiten ari gara orain, ez? Baina oso gutxi dira, hemen esan dela 56, nik 25 uste nuen zirela, baina berdin zait, oso kopuru txikia da, ez? Berritu behar dira gainera, nahiko garestia da, ez dakit gero zerrenda bat egingo da, txiroen... Barkatu, berritua daudela. Berritua daude, bueno, hobeto orduan, asko sobe.
Baina, zer egiten da beste bi multzoekin, hor dago erronka, nik uste. Nola, eta nik hor bi ideia jarri nahi dituzke, osea, bat, zerga berrien eztabaida izan beharko dugu, legealdiaren zehar, partikularren eta banketxeen etxe utxiken zerga berriak, eta gero horrekin batera egin daitekena da, beste herietan egiten dena, hor beste poltsa bat osatu, partikularrei eskaini, kontratu batzuk, eta gero alokatzeko jarri, ez? Eta beste bidatu nik jarri nahi dituzke mai gainean. Kordoban adibidez, 50% eigo da kontribuzioa, gutxik dauden etxeena, hor egin da pasaden udazkenean, eta gero, beste datu nire uste oso adierazgarria, nola gauden hemen Iruñean, nola gauden datuei begira. Madrilgo zerga agentziak argitaratu zuen orain dela hilabete batzuk 2015ko udale zergen txostena, estatu mailan. Iruña da gaur egun, estatu mailan, kontribuzioa txikien duen hiriburuak. Eta badago, Melian ondoan, Badajozen ondoan, daukagun errentarekin. Eta hori besteak beste, beste udal zergekin gauza antzekoa gertatzen da. Politika horiek oso atzerakoiak dira. Eta orduan eratu behar dira. Eta politika aurrerakoiak egin behar dira zergekin. Nik uste, bestela, ez dut uste gehiegi aldatuko dela etxe bizitzaren egoera hemen Iruñerrian. Pauso hau ona bada ere, eta aurrera bagoaz. Edornegino, aurrera begira, asmoak, hasierakoak badakigu zein diren, eta beste zenbait epertainera ere nabarmendu ditu Aitor Balbasek, jabetzak partikularrena, bankuenak, udalenak direna, eta aurrera begira zer bestelako helburuak? Nik uste dut hor kokatu behar direla gainera helburu guztiak, etxe bizitza bulego horretan, konkretuki, hau da lehenbiziko pausoa, ordenantza hor dago, baino ni bat nago Aitorrekin oso gutxi izango dela ditugun beharrentzako, Nik uste dut hau etxe bizitza bulego hau eta udalak etxe bizitzak kudeatzea, bai bereak, bai gehiago lortzea kudeatzeko eta jendearen eskuetan jartzeko aldarrikapen handia izan da azkenengo urteotan, ni gogoratzen ez 2011an ni zinegotzi sartu berehala lehenbiziko mozioa izango zen etxe bizitzarena, 2011ko irailean. Upenek ez du inoiz ez beren patrimonioa kudeatu nahi, jakin dezagun udalak iaia 900 etxe bizitza dituela beresku, asko noski beteak daude eta familiak daude hor, baino kudeaketa oso larria izan da eta hori asko hobetu behar da etxe bizitza bulego honetatikan. Hoietatikan gainera 200 utzik daude, asko oso gaizki oso egoera txarrean zeuden eta hortik hasi gera, nolabait berritzen eta martxan jartzen. Baina Aitorrek esan duen bezala, pribatu etxe utz asko daude, kalkulatzen dugu igual 3.000 edo 5.000 tartean izango ditzela Iruñan bertan, eta nola lortu hoiek familia behar duen familietan eskuan jartzen oso prozesua egin beharra dago eta lana egin beharra dago. Ez bakarrikan zergaldetikan, ados nago zergak garrantzituak izango direla, baino batez ere nik uste dut kanpaina bat egin behar dela beharrezkoa eta banan deitu behartzaiela jende horrei esanez, aizu beharra dugu zure etxe bizitzarena eta zer eskaintzen dugu zuk gure esku jartzen baduzu. Kudeaketa on bat, guk alokailuan dauden familiekin etxe bizitza bulego honek egitea, bidetasun hori kontratuak eta bar, pixka bat, garantia bat emateko, jende honei, eta benetan, solidaritate hori eta etxe bizitza parke hori benetan behar duten eskuan jartzeko. Itziar, zerbait esan nahi zenuen? Ez, bakarrik gauzatxo bat, etxe bizitzaren utzen zerga, aurreko legaldean onartu genuen, eta justu gauzatzeko geunden momentuan parlamentura eraman zen udal guztietan martxan jartzeko, eta Madrildik PPek rekurritu zuen, eta momentu honetan mai gainean dago. Osea, Iruñeko udalan ez da aurrera eraman nola edoala politikoki geldia erazi dutelako. Baina zerga hori aurrera eraman genuen, proposatu genuen aurreko legealdian, eta pena da, horretan gelditu dela, baina nik uste dut bulego honen helburu bat
hori hain zuzen ere izan behar dela. Patri. Ez argitzeko ere kontu bat, esan behar da, bulego horren helburua ere izango da, ez etxe pribatuen alokairuaren kudeaketa egitea. Momentuz egia esan da, ez da garatu, baina hor dago. Eta gero beste alde, esan beharko da, badago, ez etxe bizitzaren inguruko lantalde bat. Lantalde horretan agertzen dira hainbat dinamika, eta hortik ere, atera ziren ideiak bulegoa martxan jartzeko, ordenantza hau garatzeko, eta lantalde horretan egingo dira eta proposatuko dira ekimen gehiago. Beraz, hor, gonbidatu nahi dugu jendea, talde horretara parte hartzera, eta talde horretan, egin ditzatela, ekarpenak, eta badakigu, hau ez dela aski izanen, eta kultura joan beharko dugu aldatzen, alokairu soziala ere bultzatzen, eta bulego horren helburua hori izango da, eta lantalde horretan ere bai, proposatuko diren gauzak, udaletxera eramango dira indarrean jartzeko, beraz, hori animatzea jendea parte hartzera. Pobreziaren kontrako foroko etxebizitza mailarekin elkarlanean ari baita udala horrelako ekimenetan, azkeneko gogoeta bat, Aitor? Nik esango nuke 2019an hemen berriro solasaldian bagaude, baloratzekoa izango direla 3 kontu. Bat, alokatzeko etxe eskaintza nahikoa baldin bada, nahikoa eta merkeagoa. Patri eta Itziar badoaz, erorien monumentura, venga, gero arte agur. Ja eskazu agur. Bi, garrenik etxe gabetzeak desagertu badira, eta hirugarrenik hirigintza pilotakadak ere hiriaren historiatik desagertu baldin badira, salesianosena barne, bestela porrot. Azkeneko zure titularra, Edurne. Bai, etxe bizitari buruz, bai. Nik esango nuke, astelenean hor irekitzen denean importante izango dela, beste erronka bat ere esango nuke nik. Guk nahi dugu etxe bizitza bulego hau izatea nolabait ventanilla bakarra etxe bizitza behar guztiak hor kokatzeko eta gero guk bulego horretatikan gobernuarikan elkarlanean jartzeko eta jendeak momentu honetan etxe bizitza arazoa daukanean 1000 buelta ematen ditu eta 1000 lekutan sartu aldu bere eskaera, ez? Nik uste dut hori ere oso garrantzitsua dela bulego honekin. Helburuen artean hori dagoela. Lehiatila bakarra bihurtzea, ez da, erreferentzia bakarra. Oso ongi, Edurne Egino Ezkerrako kidea, Arantzadiko Aitor Balbaz, Itziar Gomez, Geroa Baikoa, eta Patri Perales, alkate ordea, EH Bilduko kidea. Laboi, mila esker. Zuei, horren parte. Agur. Suhiltzaileak itzaltzera inguratu zirenean aurkitu zuten bertan gizonaren gorpuari autopsia egiten ari zaizkio orain. Gaur goizean 2 baserri erre dira bestalde, segurtasun sailen esan digutenez, goizeko 9:20 Karrantzan baserri batean sua piztu dela jaginarazi diete, suhiltzaileak iritsi dira eta zauriturik ez dagoela badakigu. Badirudi gainera bizilagunak bereiek itzali dutela sutea. Eta musikan sute batek baserri bat kiskali du gaur goizaldean hemen ere. Ez du inork minik hartu. Kurtzero auzoko baserri batean piztu da sua, 5:20 aldera suhiltzaileek amatatu dute, baina ordurako kiskalita zegoen. Katalunian genero indarkeriaren itxura duen hilketa gertatu da. San Feliu de Llobregateko udaletik jakinarazi dutenez, andre bat tiro zildute gaur goizean ustez bere senarrak eta ondoren gizonak bere buruaz beste egin du. Hilketa goizeko 7:00 gertatu da eta garai horretan bien etxean adintikiko 2 pertsona zeuden, horietako bat bikotearen alaba. San Feliu de Llobregateko udalak dolua ezarri du, bilkura deitu du 11:00 eta udalaren bilkura berezia egingo du arratsaldean. Garbine Biurrun epaileak baieztatu du Podemos alduguk eskaini diola hauteskundetan lehendakari gai izateko aukera. Euskadi Irratiko Faktoria saioan esan digu zer erantzun aztertzen ari dela orain. Bai, nik beti esan dut baloratuko dudala, eta hain zuzen ere hori egiten ari naiz. Baloratzen ari zara, hortaz. Bai, badakit Podemosen nahiko luketela ni hautagaia izatea, baina hortxe dago. Momentu honetan ere bakia da. Panorama politikoa dago enbezen lagonda, nik uste dut laiztaren bat marko duela erantzuna.
Aldugu Euskadik hauteskunde primarioen bidez aukeratuko du zein izango den lehendakari gaia aurkeztuko diren persona guztien artean. Bien bitartean, Espainiako gobernua osatzeko negoziazioen arira Podemosek gaur zabalduko du oinarrien artean PSOErekin eta Ciudadanosekin akordioa babesten duten ez, jakinarazteko epea, edo honen ordez ezkerreko gobernuan nahiago ote duten. Bi egun izango dituzte Podemoseko jarraitzaileek erabakia jakinarazteko. Eta Frantziako espetxetan dauden hainbat euskal presok protestak egin dituzte baldintzak salatzeko eta preso horietako batzuk orain isolamenduan daudela jakinarazi du Media Baska kazetak. Gogoratu, 1500 preso oik manifestazioa deitu duela Bilbon amnistiaren norabidean presoak eta ieslariak etxera goiburupean igande honetan. Baiona Andoni Lizeaga, egunon. Egunon, Frantziako Bois d'Arcy eta Fleury Mérogis-eko espetxeetan egin dituzte protesta eskintzak azken asteetan patioan blokatzeak egin dituzte apirila astapenetik. Bois d'Arcykoek presondegi nagusi batera eramanak izatea aldarrikatzen dute eta Fleury Mérogisekoek salatu dute besteak beste zigatik atera ahal izateko denbora arrunt laburtu dietela. Bois d'Arcyko presoak isolamenduan dira orain, datorren igandean Bilbon eginen duten manifestazioarekin bat egiten duten protesta horiek. 1500 gora euskal presoik deituta amnistia aldarrikatuko dute. Etak alako ezintasuna somatzen du euskal gizartean etako presoen, errefuxiatuen eta deportatuen aldeko ekintzak garatzeko eta estatuari eta Eusko Alderdi Jeltzaleari gai hau ezker abertzalean kontrasanak sortzeko baliatzea leporatu die. Garak argitaratu du etaren barneagiria eta bertan dio etak amaitu duela bere armategiaren atal esanguratsu bat zigilatzeko prozesua eta aurrera segitzen duela prozesu horrek naiz eta aitortu duen Iratxe Sorzabal eta David Pla etaren bitartekarien atxiloketak zaildu egin duela prozesu hau. Auzitegi nazionalean, une batetik bestera da astekoa ekinen agindutara lanean aritzea egozten dieten 5 nafarren kontrako epaiketa. Fiskaltzak 8 urteko espetxe zigorra eskatu du eta defentsak absoluzioa lan politikoa baino ez dutela egin esan ez Jose Mari Sasti. Jon Patxi Arratibel, Gorka Maio, Gorka Zabala, Inigo González eta Iker Moreno dira epaituak eta guztiak ere 2011 urtean atxilotu zituzten. Inkomunikazio epean tortura jasan zituztela salatu zuten eta Patxi Arratibelen kasuan Estrasburgoko epaitegiren sententzi bat ere badago Espainia kondenatuz salaketa ikartu etzuelako. Bataz beste urteterdiko kartzela zigorra bete zuten eta gaur hasiko da beraien aurkako epaiketa. Leporatzen zaiena ekineko desdoblatuak izatea, askatasuna, batasuna eta segin eta ezkerra bertzalea kontrolatu nahia. Amaia Izko abokatuak epaiketa politiko baten aurrean gaudela salatu du. Errepidetan ez dago orain eragozpena ipagarririk, segurtasun sailean esan digutenez. Euskalmeten iragarpenaren arabera, gaurko goizare ateri emango dugu, naiz odeitza handiagoa izango den, arratsaldean ordea euria ekarriko duen frontea sartuko da. Haizeak gaur ere hego-mendebaldetik joko du, eta Nafarroan izan ezik temperatura beste pixka bat igoko da. Goizeko 11etan izango da hurrengo albiste mankizun hemen Euskadi Irratian, eta interneten albisteak nahi duzuen aldiro eitb.eus atarien. Orduz orduko albiste zerbitzua izan da. Euskadi Irratia, albistearen arian. Euskal Herria Irratia, irrati legala. Dietak egiteaz nazkatuta, zure seme-alaben elikadurak kezkatzen zaitu, edota kirolaria zara eta ezakizu zer jan. Izaskun Berasategi dietista nutrizionista, osasuna zaindu, ongi elikatuz. Informazioa 659 155 835 eta izaskungidoi.nutrizion.com webgunean. Izaskun Berasategi, Eskidotzkalea 23 Iturrama, euskara zatendituko zaitugu. Bainez dekorazioan toldoak, eltsosareak, kortinak, estoreak, dekorazioa eta ehungaiak. Informazio gehiago kortinateknika.blogspot.com eta bainezdekorazion.com webgunean. Bainez Dekorazion Iratxe Monasterioa 58, Iruña. Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, neumatiko, neopreno eta txalupen konpoketa, olio aldaketa, gurpilen salmenta, Vulcanizados Felix vulkanizatzelanak, San Salvador bi, Burlata. Planikop, fotokopiak txuri beltzean. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze-lanak. Imprenta laizterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia.
Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruña. Nolako besaulki erosoa. Bai, ABC sofasen erosi dut, bikain, oso arreta ona, 11 aukera, 100 ezberdinak, orbanen kontrako oialak, familia guztiarentzako paregabeko aukerak. Eta non esan duzu erosi duzula? ABC sofasen, iratxe tanatorioaren parean. Gainera beti badute eskaintzaren bat edo beste, eta interesik gabe ordaintzen alduzu. Gainera, erakusketako besaulkiak eskuragarri dituzu 150% deskontuarekin. Metrópoli Forala. Goizeko 10 eta 9 minutu dira, Iruñeko irrintzi dorretik jarraitzen dugu entzule, 11 bitartean Metropoli Forala zeharkatzen jarrituko dugu euskalherriairratia.eus, FM-ko 91.4. Argia aldizkariko kazetari Asier Lopezekin hitz eginen dugu bigarren ordu honetan, Mozal legearen ondorioz dakizuen bezala, isuna jarri diote, eta gaiaz solastuko gara. Aurretik bestelako kontuak. Jose Maria Aznar, Mario Conde, Bertin Osborne, enbor bereko 3 espal aldira, galdera horri erantzuten saiatuko da Ainhoa Arano kazetaria. Bestelakoak ere, Espainia kaini alde batera utzita, garai bateko Espainia ura gogoratuko dugu, Xabier Agirre irakaslearen eskutik, Espainiako bigarren errepublika ekarriko dugu gogora. Eta bigarren ordu honen hasieran, Fermin Arbiti kazetaria daukagu Ariaz bestaldean, minutu bateko manifestua egiteko iritziaren tartea zabaltzeko. Fermin, egunon? Kaixo, egunon. Edozunean, aurrera. Ogasunarekin kontuak egiteko garaia datorkigu. Azken urteotan bezala, egin da bidaltzen didate eta bidali didate aurten ere niri. Eta benetan eskertzekoa da niretzat gorrotagarria baitzen paperak bilduz eta eskatu eta aitorpena egitera joatea. Aitorpena, bitxia, hitza. Guk soldatapekook ez dugu aitorpenik egin behar, bekaturik ez dugulako. Bekatariak diru hartu eta mundua barna ibiltzen dutenak dira. Hemendik ez da Suizara, Panamara eta buelta, hemen noizbait zurituko dutelakoan. Beti ere penitentziarik bete gabe, PP eta PSOE horretan beti laguntzeko prest daudelako. Eta azkenik, niretzat euskeria ez den kontu bat, Ogasuneko zuzendari jaunak bidalitako idazkia, gaztelania utxean dago, upeneren garaian bezala. Bekatu ez, ari ginenez, hori ere azpimarratu nahi nuen. Osongi, Fermin, mila esker eta datorren astera arte ongizan. Ederki, eskerrik asko zuei. Metrópoli Forala. Solution is my queen, cause she stays strong. Yeah, yeah. She is always in my corner, right there when I wanna. All these other girls are tempting, but I'm empty when you're gone. And they say, do you need me? Do you think I'm pretend? Do I make you feel like cheating? I'm like, 10 eta 12 minutu dira, eta bestelako kontuak orain Metropoli Forala saioan. she is always right there when I need her. That I found myself a cheerleader. Espainia kaini, horixe izanen dugu solasgai, edo antzeko zerbait, espalbereko 3 gizon aldira Osborne, Bertin Osborne jauna, Jose Maria Aznar, eta bestea, 3. zein da gure 3. gizona?
gure aznar kutxuna, ze garaia pasatu genitun aznarrekin, bueno, igualak, ezta? Ala esaten dugu nire herrian behintzat, eta hiru hauek igualak direla esan genezake. Atzo entzutenun, mesedez dijoala iada PP gobernutik, ze jarraitzen duen bitartean etengabean ari zaizkio alako iruzurkasuak eteratzen, eta beraz hobedu joatea eta agian inoiz ez izultzea. Jose Maria Aznar, atzoko albistea da, ezta? Zerga iruzurrak bizi-bizi jarraitzen duela, ezta? Azken ordu hauetan esan nuen, egun hauetan, hilabete hauetan, urte hauetan, ezta? Espainiako agenda politikoan zer da jakin dugun azkena? Bueno, batzo OK diario izeneko komunikabideak argitaratu zuen albistea, eta isuna jarri diola Montoro jaunak Aznarri. Zergaitik bada Ana Botellarekin batera sortu zuten sozietate bat, sozietate mugatu bat, eta, bueno, zertarako beren jabetza intelektualaren eskubideak eta kudeatzeko, hau da, liburuak, diskurtsoak, konferentziak eta lakoak ematen dituztenean, jabetza intelektual hori kudeatzeko. Zer egin du Aznarrek urte guzti hauetan, sozietate hori erabili du bere zergak deklaratzeko orduan. Eta zer gertatzen da, nun dago iruzurra, berak zergak egin dituela sozietate zergaren bidez ordaindu, alegia ordaindu du 125, eta ogasunak dio pertsona partikularra izanik eta ez enpresa bat, berari ez dagokiola zerga, sozietate zergaren bidez ordaintza, baizik eta gu guztiok egiten dugun bezala, pertsona fisikoen errentaren gaineko zerga. Zein da ondorioa, urte guzti hauetan Aznarrek ordaindu duela 125, alegia tokatzen zaionaren erdia. Izan ere, bere irabaziak dira urtean 200.000 eurotik gora, eta beraz, dagokion maila da dagoen altuena, alegia 150 ordaindu tipo hori, 150aren tipoa ordaindu beharko luke. Beraz, sosa horiek monederoan gorde dituela. Hori da, monederok berak egintzen ez da. Podemoseko monede hori gauza bera, ez da, amnistia fiskala deitzen dena. Urdangarin jauna, aizonekin ere orain dela gutxi deklaratzen eta egon dena, guzti hauek egiten duten da, iruzur mota berdina. Sozietate hauek erabili, besta zerga tipo bat aitortzeko eta ez dagokiena. Ogasuna diozunean, ogasunak dio. Azpimarratu duzu, Montoroz ari zara? Montoroz ari gara, Montoro jaunaz kasu honetan, eta, zer esan dio Montoro jaunak Aznarri, ordaindu behar dituela, orain arte ordaindu ez dituen guzti horiek, alegia 200.000 eurotik gora, nik uste direla, eta gainera isun bat, egindako iruzurronen ordainetan 70.000 euro inguru. Montoro nazkagarri, baino divertigarri era berean, ez da? Bai. Gauza biak batera izaten badaki. Badakite hauetako askok, ez da? Momentu finak utzi dizkigute artean, Aznarrek berrak, ez da? Izan ere, alako kasuak lertzen direnean, beti esaten dugu, ez da? Eskerrak hemeroteka dagoen, olakoak gertatzen direnean, behintzat, gogora ekartzeko zelako gezurrak izan dituzten. Adibidez, kongresuen tribunatik, bertatik, Aznarrek esandakoak gogora ekarriko ditugu. El fraude fiscal actualmente existente en España es incompatible con una sociedad moderna y solidaria y atenta claramente al valor de la justicia. Es indispensable combatirlo con mayor eficacia. A tal fin, el Gobierno encomendará con carácter inmediato a la Administración tributaria la elaboración y ejecución de planes efectivos de lucha. Duela 20 urteko hitzak dira hauek, gutxi gora bera, ez da? Bai. Ez dugu aztu behar, gainera bitxia da, ez? Aznarrez ari gana, baina ez dugu aztu behar, Aznar bera, izan zela estatuko finantza inspektore. Beraz, alako kasuetan ohikoa izaten da, esatea, ez nekien, inozo planta horiek egitea eta ez jakinarenak, baina kasu honetan, ez gara edonolako pertsona batezari, kargu handiak izan ditu, eta artean gainera, hain zuzen ere, finantzei eta zerga iruzurrari lotutakoak.
Oso ongi, 80ko hamarkadan bateraezinak ziren zer iruzurra, gizarte moderno batean, baina gaur egun behin eta berriro gertatzen ari dira horrelakoak. Jose Maria Aznarrekin jarrituko dugu aurrera, bere hitz gehiago ere jaso dituzulako, Ainhoa. Bai, oraindik ere biribilagoak bota ditu, esaldi biribilagoak, eta entzungo ditugu. No hay mayor amnistía fiscal que el fraude. Porque es que el fraude eso sí que es una amnistía permanente. No hay nada más injusto que el que exista fraude en un sistema fiscal. ¿Por qué? Pues voy a decir por qué algo que yo también creo que puede entender todo el mundo muy sencillamente. Los que estamos sujetos a una nómina somos los que mantenemos el país desde el punto de vista fiscal. Los que no están sujetos a ninguna nómina son los que a veces buscan las vías de evasión. Y yo no acepto ese planteamiento. Qué gracia, ¿no? Bai. Hoixe da, ezta? Bueno, ez dakigu nomina txikiegia iruditzen zitzaion Aznarri zer gertatu zaion, una baina, nómina. Bueno, hori da, una nómina, ezta? Eta... Y 8 sobres. Hori da, 8 dietas y 9 sobres, bai. Hori da. Bueno, perlak, ez da, alako perlak utzi dizkigu Aznarrek, eta azkenean, dena guzti hau lehertzen zaizkiote, muturren aurrean esan dezakegu, ez da. 3. bat entzungo dugu, eta honekin ja amaituko dugu, Aznarreken hitzetan bidaiatuz. Bai, hori da. 3. aldiz entzunen ditugu Jose Maria Aznarren hitzak, hortxe badirudi bidean eter batean gelditu direla adierazpen horiek, baino erreskatatuko ditugulakoan nago hortxe jota fuego ari garelako gure ordenagailuarekin tira eta bira. Aznar, hitz egin nahi alduzu. Jose Mari, aurrera. Que la Hacienda Pública tiene que cobrar 200.000 millones de pesetas y no los cobra. Es decir, hubo amnistía fiscal. Hubo un hecho concreto, es que se tenían que haber cobrado 200.000 millones de pesetas y no se cobran. Contrato de favor a personas afines al... No se cobraron 200.000 millones de pesetas. A mí es realmente lo que me importa y lo que deseo, lo que nos importa a todos y lo que deseo es que no vuelva a ocurrir. Porque llámese como se llame, al final lo que unos dejan de pagar lo acaban pagando otros. Hala da, hori da. Eta urte guzti hauetan, guztien artean ordaindu dugu, Aznarrek ordaindu ez zituenak. Oso ongi, beraz haiek ez, jartzen dute leloa. Guztiok ordaintzen ditugu, zenbaitek ordaintzen ez dituztenak. Egin dezagun aurrera, eta lehen aipatu dugu gure lider espiritualen artean dagoela Cristobal Montoro, eta bere hitzak ere entzun nahiko genituzke. Bai, izan ere, albiste guzti hau lehertu dira, dirudienez, udazkeran Aznarrekin berarekin izan zuen bilera baten ostean. Batzuk esaten dute, mesedezko tratuak eta izan direla. Zergaitik, ez delako soikoa, lehen esan dugun bezana, ogasuna bera, pertsonifikatuta, beste zergandun batekin ordaintzea, ez dakigu, biltzea, ez dakigu zertarako. Haien arteko audioa argitaratu dute, transkripzioa bakarrik, haien arteko hitzak ere, elkarrizketa horren berri ere eman dutelako, ezta? Zer esan zion Montorok eta zer erantzun zion besteak, eta bueltan errematea nola egin zion Montorok berriz? Hori da, momentuz, nik behintzat audiorik ez dut aurkitu, bai transkripzioak zuk esan duzun bezala, bi esaldi dira hola pixkat zabaldu direnak, bata da Aznarrek berak, isun hau jasostean minduta, esaten dio Montorori, baina nola egin ditazuzuk alakorik, eta Montorok esaten dio, eta nola liteke nire alderdiko batek hau egitea. Ez da lehena, gogoratuko diogu Montoro jaunari, ez dela lehenengoa Aznar alako iruzurretan saltxan dabilena, baina bai, elkarrizketa biztsia, esaten dute bilera oso tirabiratsua izan zela, eta amaiera izan da, argitaratu direla Aznarren trapu zikin hauek. Eta argitaratu dira, sarritan gertatzen den bezalaxe, alderdien arteko gerra kainita horiek direla kausa, ezta? Bestela gauza hauek guztiak lirateke jakinen, ezta? Hori da, baina Montoro jauna pozik agertu zaigu prentxaurrekoan, eta berarentzat garrantzitsuena da guztiok tratu berdera jasotzen dugula justiziaren aldetik. A ver, Cristobal.
Aplicando la ley, lo hace la agencia tributaria, no lo hace el ministro de Hacienda y Administraciones Públicas, como lo va a hacer el ministro ni lo ha hecho nunca. Lo hacen los funcionarios de la agencia tributaria desde su autonomía y de su completa independencia. Todo lo demás pues son escenificaciones, teatralidades. Oye, la gente, yo entiendo a todo el mundo, ¿no? Que describir situaciones, novelar, ¿no? Que se lleva mucho también en el periodismo moderno. Ona da, entretenigarria izan hau. Oso ona, bai. Novelar, ezta? Guri kazetarioi hori gustatzen omen zaigu eta horretan ari garela dio Montoro. Eta espainola goiti bera Cristobal eta gainera Montoro, ezta? Montoro, hortxe, mai eta mendi gainean. Eduardo Inda, kazetaria amaierako honetan, protagonista zergatik, trapuzarrasko eskuinarenak berak aireratzen dituelako, ezta? Azken aldian. Bai, azken aldian horretan dabil, lehen esan dugu albiste hau okei diario delakoak eman duela, eta hain zuzen ere zuzendaria gaur egun Eduardo Inda da, telebistetan ohiko tertulianoa baita ere, esango dugu. Iruñekoa. Hoi da, nola ez? Hori ere ez dakit, azten bagara loturak egiten guzti hauen artean, ez talen esan dugu igualak direla, eta asko hurbilekoak. Iruñekoa, lotsagarriki. Bere hitzak jasoko ditugu, hori, ze valorazio egiten duen nola bait, berak atera dituen datoen inguruan. Torno al 50% y se ahorra 25 puntos, se ahorra pues esos 200.000 euros que le han metido en esta inspección, ¿no? Y por tanto, pues hombre, es un dineral, es una auténtica salvajada de dinero y a mí me parece bien que la gente pues tenga que declarar por IRPF y no por sociedades. Es que, en fin, por sociedades declaran las personas jurídicas, no las personas físicas, es que es así de sencillo. Y lo otro pues es, en fin, los calificativos los puede poner cualquiera de ustedes y seguro que es acertado y son tan obvios que me los... Trakatra, berak esaten duen bezalaxe. Irentxi egiten dituela hori da. Valorazioak, orain hartan entzun dituguna, nik gustora entzungo nituen, ezin izan ditut jaso, baina gaur goizean Jimenez Los Santosen hitzak. Ez dut placer ero hori izango izeko 6etan jeki eta haren irratia jartzekoa, baina, azken aldian oso kritiko da bere ingurukoekin, ez dakigu Aznarrekin, zer nolako kritikak izango ditu. Ciudadanosen itxasoan zebilen hortxe, baina batek daki, ez da, hor ere agian boxerako salto eginen du aurki. Amaierarako musika beti bezala Rihanna. Bai, modako kanta batekin, eta ritmo bizi-bizian, bagoaz, datorren astera arte. Work abestia, hori da. Walk batean bazkaldu nuen aurrekoan. Ta, zelan? Gozez atera nintzen. Ez aldaba, nahi duzun guztia hartu daitekeen lekua. Bazkaldu duzu walk batean? Ez, inoiz ez. Txinoetan bai, baina walk kate horretan ez. Zuta biok, sagardotegian hobez, da? Hori da. Baserritarragoak bai gara. Gero arte. Agur. Drive me at no time to have you lurking. You make a like, now you don't like it. You know I dealt with you the nicest. Nobody touched me in the righteous. Nobody text me in a crisis. I believed all of your dreams are duration. You took my heart, all my keys, and my patience. You took my heart, I must leave a decoration. You mistaken my love, I brought for you for foundation. All that I wanted from you was to give me something that I never had, something that you never seen, something that you never been. But I wake up and nothing's wrong. Just get ready for work, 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 work. You see me happy work, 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 work. You see me do me dirt, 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 dirt. That's something about that work, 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 work. Na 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 na. When you walk out, na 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 na. Before the table turn, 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 turn. Beg you something, please, baby, don't you leave. Don't leave me stuck here in the streets. I would never, no, never neglect you. I mean, who am I to hold your best against you? I just hope that it gets to you. I hope that you see this through. I hope that you see this true. What can I say? Please recognize I'm trying, baby. I feel why. It set me, I feel why. You see me do my da. Something about that why. When you walk out, when the
care for my Yeah, okay, you need to get done at work, come over. We just need to slow the motion. Don't get out of the way to no one. Long distance, I need you. When I see potential, I just gotta see it through. If you had a twin, I would still choose you. I don't wanna rush into it if it's too soon, but I know you need to get done if you come over. Sorry if I'm way less friendly. I got niggas tryna end me. Hola, kaixo. Espanturik gabeko irratsaioa, metropoli normala. Agur, aio? Iruñeko zabalgunean, benta de Urriza taberna jatetxea. Etxeko otordu tradizionalak berritasun ukituarekin. Astelenetik larun batera, eguneko menua 15,80 euroan, igande eta jai egunetan, menu berezia 30 euroan. Benta de Urriza taberna jatetxea Paulino Caballero 12, erreserbak 948 15 4301 telefono zenbakia. Planikop, fotokopiak txuri beltzea. Fotokopiak koloretan. Planoak. Era guztietako kuadernatze lanak. Imprenta laesterra. Kamisetak. Donibane auzoaren erdi-erdian gaude. San Alberto Magno kalearen 6an. Planikop, zure kopistegia. Una camioneta gris. Atarrabian Manauto. Mekanika eta elektrizitatea, mantentzelan orokorra. Manauto. Errondoa 2, Atarrabia. 948 330303. Txantreako Euskaldunon biltoki, Txantreako festak. Apirilaren 29an ostirala gaueko 9:30 bertso afaria Aitor Mendiluze eta Beñat Gaztelu Mendirekin. Txartelak 25 eta 15 euro. Izen ematea 699-612-124 telefono zenbakian. Eta larun bat arratsaldean eta gauean tximeleta taldearen emanaldia. Euskaldunon biltoki, Txantreako festak. Gure behatzen puntak eta zuen hankar. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen terapia euskaraz. Begi alferra, estrabismoa, arazo binokularra. Optika Joaquin Alforja. Orain aurrentzako ikusmen arazoak hobetzeko terapiak ere eskaintzen ditugu. Optika Joaquin Alforja, udaletxeko plaza bat, Iruñea. Apirilaren 13tik 16ra Euskal Astea, Alegria de Iruña Peñan. Asteazkenetik aurrera, Odei Magoaren ikuskizuna, Aratonat jonki baten trageriak liburuaren aurkezpena, Eneko Lazkoz eta Sustraiko Lina bertsolariak. Euskal Astea, Alegria de Iruña Peñan, gora Iruña! Zure kaleak maite, begiradak ere. Metrópoli forala. Gaur osteguna, apirilak 14, Espainiako Errepublikaren eguna, himno de riego. Baina hau beste bertsio bada, ez da? Xabier Agirre filosofoa egunon. Egunon, bertsio gaitero bada. Gogoratu behar dugulako, Aibarren proklamatu zela, lehenengo lekua izan zela, Aibar izan zela, eta han badugu, Eskoziarekin eta gaitekin badugu harreman berezi bat. Aibar ez, Eibar. Hori da, Aibar. Eibar, bai. Gainera, Eibarko semea zara. Hori da. Gaur, Girgilauko filosofoaren eskutik, historiaz mintzatuko gara, bigarren errepublikaz atzera eginen dugu, 85 urte, hain zuzen ere, dena den aztertu dezagun politikoki, ez da? Espainiako bigarren errepublika bitxia izan zelako eta aintzindaria Europan. Bai, gogoratu behar da, 1900 eta 51 urtean gaudela, ezta?
Urte hortan bertan, beldur bat dago, nolabait ezkerreko mugimenduen aurrerapenekin, eta gogoan izan behar dugu, Alemanian bertan, momentu hortan, edo momentu, eta maikan uste dut, hasi zela adibidez Hitler bere zerak antolatzen, ezta? Eta nolabait, nazismoaren historia asko zere komplexoagoa da, baina han ere ezkerreko mugimenduak oso indartsuak ziren, gero Hitlerrek ongi zigortu zituen bezalaxi, ezta? Orduan alde batetik, ezkerraen aurrera kada hori, kada horrek beldura handia sortzen zuen, eta nolabait nazismoaren zera tapoia jarri zenean, gogoratu behar da nazismoa lehen da biziko momentuetan ere onartua izan zela, ezta? Baina Espainian kontrako bidea hartu zuen, eta gero ikusiko dugu, bide berean erori zirela guztiak, ezta? Edo jan zirela guztiak. Baina, nolabait, de repente, ezkerreko mugimendua oso indartsua zen, eta ezkerreko mugimendua gehitu zitzaion errepublika zaleari. Errepublikanoak ere ez dira, ez dute zertan ezkertiarrak izan, baina eskuindarrak ere ez dira. Ezta? Eta orduan, lehen da biziko momentu hortan, nolabiteko konfluentzia hori eman zen. Ezta? Ezkerreko mugimendua, PSOEren inguruan, Partio Komunista oso txikia zen, eta Partido Republika zaleak asko zerez zeragoak, diktadura bat zegoen, eskuineko diktadura bat, eta nolabait aukera eta monarkia bat zegoen, gure edo oraingo erregearen birraitona izango da, eta nolabait fokalizatu zen aurrera egiteko gogo hori hoien kontra, ezta? Diktadura eta monarkiaren kontra. Eta lehen esan dugun bezala, hauteskunde municipal batzuetan, eta gainera ez nabarmenki irabazita, betiko kontuak daude, ezin da gaur egun historia egin zehatz-mehatz zenbat botu atera zituzten batek eta besteak, zaila delako, nolabait ambienteak, eta segurazki erregearen erabakiak norbaitek esan da, erregeak alde egin zuen. Udal hauteskundeak egin ziren, zuk esan duzun bezalaxe, 2 egun lehenago, apirilaren 12an, 1991 urtean gaude, eta urte horretan bertan, udaren hasieran, ekainaren 28an, hauteskunde konstituziogileak egin zituzten, eta hor ezkerrak irabazi zuen. Hori da. Horrelako, ikusten dugunez ez dira, emeste lebete pasatu, hauteskunde municipaletan nolabait lortu zen erregimen aldatzea, hau da monarkak alde egin zuen, eta republika deklaratu zen, beraz, monarka baten, errege baten lekuan, errepublikako presidentea zegoen, eta erabaki zen, nolabait aurreko guztiarekin, nolabait, ez matarraza, baina zerotik hasi behar zela, eta konstituzio berri bat proposatu zen. Konstituzioak egiteko, normalean parlamentuak berreiraiki egiten dira, eta botoa ematen da eskatzeko konstituzio berri bat. Harin pixkatak hauek azpimarratzen, orain ere esaten ari direlako konstituzioa reformatuko dela, bada dira paralelismo batzuk, paralelismo asko jarri nahi gabe. Pixkat kasualitatearen gauzak direla utziko dugu eta jazta. Orduan, eta hauteskunde egiten, nabarmenki, berriz ere, nolabait, sintonia hau ematen da. PSOEren indarra, errepublika zaleekin batzen da, koalizio batean, ziren, nez gogoratzen hori nola ditzen den koalizioa, nez gogoratzen ez dute zango, hankasartuko nuke, enezelako historialeria, eta nabarmenki, nolabait, eskerra errepublika zalea, eskerra gehi errepublika zaleak irabazi zuten, eta konstituzio oso aurrerakoi bat zeratu zuten, ez da, nolabait, autonomiak onartzen ziren, sufragio universala, eta bar, lau hilabete lehenago, purutik pasatzen dutuko. Eta horrekin batera kaosa, etorri omen zen, ez da? Koalizio berriak sortzen hasi ziren, horren oposizioan eskuinean. Hori da, gauza batzuk egin ziren, baina izan oso gobernu oso eskertiarra, baina berritasun batzuk ekarri zituen, ez da? Adibidez, emakumearen botoa, pixkat geroago, erabaki zen, eta diskusioa izan zen, ez da? Emakumearen botoa, sufragio femeninoa, komenigarria zen eskerraren intereserako, edo ez eskerraren barruan, edo zeren, pentsatzen zen garai hartan, emakumeak nolabait boto eman izatekotan,
gizonaren botoa edo gehituko zutela, edo gizonaren botoaren bide berean emango zutela. Eta nolabait, interesak, eta gogoratu behar da batzuk, emakume batzuk ere, emakume ezkertiar batzuk, kontra jarri zirela, baina azkenean emakumeak botoa eman izan zuen lehenengo aldiz, okeres banako 1912an eman zitzaion botoa, eta 33garrenean sortu ziren, eta emateko aukera izan zuten lehenengo aldiz. Zer bestelako bertute izan zituen garai horrek, errepublikak, eta zer bestelako ahulgunean? Autonomiaren, autonomien zerarekin, ez da, Eusko Jaurlaritza sortu zen, Katalunian Generalitat, eta datekin naiz hasiko zeren naiz ausartzen. Ez da, nolabait, estatuaren beste modelo berri batzuk, beste modelo berri batean hasi zen, ez da? Orain normaltzat, batzuentzat ez, baina, normaltzat edo epeltzat ditugun gauzak, garai hartan izan ziren lehenengo aldiz mailan jarriak, ezta? Baina gauzak aldatu egin ziren, eta hauteskunde hauetan, emakumearen botoarekin, koalizioak aldatu egin ziren. Eta eskerreko koalizioak ez zuen funtzionatu, eskerrak gehi, Errepublika Zaleen koalizioak ez zuen funtzionatu, zer Errepublika Zale bat, Legu, Lerruk erabaki zuen, nolabait zentroa bilatu behar zuela. Baita ere, gauza horrengo kanpaiak entzuten dira, ezta? Eta zentroa bilatu behar zuela, eta horren atera zen koalizio horretatik, eta eskuinak aldiz oso koalizio potentea zeratu zuen. 85 urte atzera ematen du... Bai, apropos egiten ari naiz, igual, historialari batek esango lidake gehiegi behartzen ditu dela gertakaria, baina... Hor badirudi, Francisco Franco Bamonderekin erlojua geldituztela, ez da? Segurazki, bai. Eta horren badirudi, oraindik ez duela funtzionatzen, ez da? Hori da. Eskuinekoak, hori da, antolatu ziren, eta Zeda famosoa antolatu zen. Eta gero ere, PSOEren barruan mugimenduak, ez da? Biarima. Hori da, betikoa. Orain gogoratu behar dugu, beraiek salatzen dutela Podemosen biarima daudela, eta segurazki Iglesias eta Errejoren arteko borroka El Paisek auspatu du gehien, eta gogoratu behar da, garai hartan ere, beraiek bi aurpegi zutela, ezta? Larro Caballerok nahi zuen errepublikanoekin jarraitu, baina Indalecio Pretiok ez, eta eskerreko mugimendu puroago bat edo nahi zuen. Eta, orduan, zera baldintza hauetan, hau da, eskerra zatituta edo ez bateratuta gutxienez, zatituta ere ezin da esan, zoen ere bi tendentzia eta izugarrizko koalizio potente bat eskuinean, uste ongi izan duela, eskuinekoa da, erlijioa hartuta bere, dakizun bezala, baita ere, ez dizut esan, estatua konfesionala aldarrikatzen zuen errepublikak, ez da, orain berrez ere, oi hartzun horiekin ari gara, eta nolabait hartu zuten hori ikurtzat erlijioarena eta erreforma agrarioaren kontra, eta nolabait mobilizatu zituzten, nolabait nekazalguneak horien kontra, ez da? Dena den, ezkerraren mapa politiko horretan, gero eta indartsuago hortxe izan ziren anarkista? Bai, gero, ez da aztu behar, eta orain ere ikusten da, hor badagoela sustrato anarkista bat, Espainian, anarkismoak indarra izan duela Espainian. Batez ere sindikalismoaren bitartez. Hori da. Eta batez ere, Katalunian edo beste lekutan, ez ditugu leku guztiak, Andaluzian ere bai. Eta hauteskunde hauetan ere CNT, eta dakigun bezala, ezker marxistaren eta CNT eta anarkismoaren arteko diferentzia da, batzuk erabilien dute estatua iraultza egiteko, garai hartan marxistak izango ziren sozialistak, eta besteak ez dute estatua erabili nahi, eta orduan estatuaren kontra jotzen dute hasieratik, eta hauteskunde hauetan CNTek abstentzioa eskatu zuen. Beraz, badira konfluencia de factores bat eman zen, eta eskuinak irabazi zuen. 31 salto egin dugu, 1933ra, eta hirugarren pauso bat, 1936 urtean gaude, otsailean. Hemen berriz ere, esan dezagun tortilla berriz ere bestaldera joan zen. Altxamendutik 4 hilabetera. Hori da, gogoratu behar da, eskerrak, berriz ere eskerrak eta Errepublika Zaleak erabakitzen dute batera joatea, Frente Popularra edo deitzen den zera hori, eta orain bi hitz horiek elkartzen badira ja jendean nervioso jartzen da,
gogoratu behar da uste dut bereik sekula ez dutela erabili bi hitzoiek batera hasieran gutxienez, eta gero geratu da zera hori, ezta. Eta, baina koalizioan joan ziren, eta bigarren aldiz emakumeak ere botoa eman ahal izan zuten, eta aurrekoan eskuinak irabazi zuen bezala, oraingo eta zedak ere ez zuen bat ere garbi, eta hirietan eta nekazalgunetan politika edo koalizio diferenteak erabili zituen, eta Frente Popularrak desiente, naiz gogoratzen datuekin, baina modu nabarmen batean irabazi zuen Frente Popularrak, ezta? Eta orduan hori izan zen, batzuk aguantatu ezin izan zuten, ezta? Hori da, eta gerra, uztailaren 18an piztu zen, gerra zibila, eta horrekin batera bomba piztu ziren. Songs in Andalusia, the shooting sight in the days of 39. Oh, please leave the vendana open. Federico Lorca, dead and gone. Bullet holes in the cemetery wall. The black car, the guardian of the beer. The Clash, talde mitikoa eta Spanish Bombs, are kanta mitikoagoa, ez da? Bai, denok gogoratzen duen. Gure garaikoa, ez da? Da entzun eta saltokasten gara. Hori da, gerra uztailaren 18an, bombak Espainien, eta esan dugun bezalaxe, erlojua geldituta 40 urtez. Hori da, hortik aurrera, historia nola kontatzen den, ustut ez dagoela tartea hundirik, ez da norbaite pentsatuko du, nolabait, eta askotan gertatzen da, eta egin daitezke paralelismoak, esan dudan bezala, naziekin, ez da, han baita ere, naziak utzi egin ziren, eta oso berandur arte etzen gerra izan, zeren ongi ikusten zuten, nolabaiteko eskuineko indar batek tapoia egin zezan, bestaldean Sobietar Batasuna zegoen, oso indartzua, oso armamentu onarekin, eta eta nolabait, Hitler sortu zenean, bere zerarako zen. Espainian ere, nolabaiteko beste itokin bat sortu zenean, jende askok segurazki ongi ikusiko zuen itokin horri kalderotxo bat jartzea azpian, ezta? Eta, bueno, gerra, ez dakit, gerrak ere beste milaka eta milaka liburu ekarri ditu, nola joan zen, nork lagundu zuen gehiago, nork gutxiago, dena dakigu, Frankok izan zuela nazien eta italianoen fasismoaren laguntza, errepublika zaleen artean ere, zalantza asko, lehen aipatu dudan bezala, eskertiarren artean ere, Sobietar Batasuna etzen oso gustokoa, sozialistak ez dira internazional hortakoak, eta anarkistak ere barruan zeden. Zergatik gertatu zen, baina gertatu zen, eta kitxo. Hala ere, behin eta berriro gaur egungo egoerarekin konparazioa, ez da? Bai, zergatik ez nik uste, ariketa polita dela, ez nolabait esateko marxista zehatzak esango lukete lege determinista dauela eta behar badak gertatuko ez dut uste, baina konparazioak ikusten dira, orain dugun panorama politikoan, azkenen gauteskundeetako panorama politikoan, baditugu bi partido eskerrean, bi partido eskuinean, ez da? Eskerrekoa dela, ez da? Baina, eta Podemosen ere badira, zera beste bi sensibilitate horiek, anarkismoaren zera azpian dagoena. Bueno, eta Ezkerbatuaren milioi bat hori, boto. Eta Ezkerbatua Partido Komunistarekin lotu alduguna, ez da? Barruan dago Partido Komunistako ere ez banago. Beraz, baditugu hor hiru konponente osantzerakoak. Ez dakit eunekoak konparatu aldiren, ez dute hartu denbora eunekoak konparatzeko, baina betikoa, las dos Españas, ez da, Antonio Machado esaten zuena, eskerra, hiru zatitan, edo hiru sensibilitaterekin, eta eskuina ere, nolabaiteko bi sensibilitate bat tradizionalista, religioarekin lotutakoa, lurrarekin lotutakoa, eta bestea da eskuin moderno hori, zentroaren bila dabilena, konparatu ezakeguna gari hartan Republika Sale batzuk nahi zutena, zeren ez ziren bereziki ezkertiarrak, eta, badago horrelako... Eta zein da formula orain, garai hartako kombinazio guztiak bizirik daude orain? Bai, ez dakit ematen du, lau karta ditugula, da musean gaudela duplea ditugu, baina ez dakigu nola kombinatu ze duple izango duen, edo ze pare dituen besteak, ez da? Edo ez da ezer berririk. Esan dut, jendea erdit desesperatuta dago, gobernurik ez dagoela, pixkat, ariketa freskoa da ikustea, jendeak ez duela berdin pentsatzen, ez da?
eta hauteskunde berria baldin badira, berrietara joango dira, edo joango gara. Ikusiko dugu bera zer gertatzen den, atzera begira jarri gara, eta gaur egungo egoera ere aztertu dugu, bigarren Errepublikaren 85. urteurrena betetzen den honetan. Xabier Agirre, mila esker honitz gurekin izateagatik, nahi duzun arte. Bale, eskerrak zuei. Entzule bikainak ditugulako Metropoli totala. Biba zue! Gora! Badator berriro Iruñeko bigarren zabalgunera, Txoko Txoio! Outdoor alorreko eskaintza ezin tentagarriagoa, 140ko beherapena, oinetakoak eta kirolarropa, zure bidaia, trekking, txango eta oporretarako. Txoko Txoio! Tafaia 24. Txoko Txoio! Beti esan da, bizitzan garrantzitsua dela behar bezalako funtsa izatea. Horregatik, Nafarroako Rural Kutxan sorta zabala dugu inbertsio funtsetan. Zure aurrezkien errentagarritasuna hobetzeko. Gu guztia arduratuko gara zuk nahi baduzu. Zure inbertsioa kudeatzetik, zure beharretara hobekien egokitzen den funtsa aholkatzeraino. Zatoz Nafarroako Rural Kutxara. Badabil. Munduan zehar ibiltzen gara gustuko duzun opari hori eskura jartzeko. Hitu opari den da, zure ametxetako guzti-guzia. Hitu, Mercader Eskalea, Iruña. GS Peluqueros. Kalitatea, sormena, joerak, sariak, 20 urte bete ditugu. Zatoz gu ezagutzera, nabarituko duzu. Sarriguren arrotxapea eta iturraman gaude. GS Peluqueros, Nafarroako goi mailako ilea painketa. Guztion eskura, nabarituko dute. Adaska mintegiak zuretzat merkatuko landarerik onenak. Astelenetik ostiralera goizeko 8:00 arratsaldeko 8:00, larun batetan goizeko 10:00 ordu 2:00. Adaska mintegiak orain Tasoareko bidean gaude, Mutiloa Beiti herriaren pare-parean. Adaska mintegiak ekoizleak gara. Metrópoli forala. Kazetari badaukagu Ariaren bestaldean. Aroariz Navarretaren atxiloketaren berri Twitterren bidez zuzenean eman zuen profesional bat. Orain, Espainiak zigortu nahi duaren lan egiteagatik. 600 euroko isuna ezarri diote Argi aldizkariko kazetari Asier Lopezi mozal legea aplikatuta. Egunon hasi, zer moduz? Kaixo, egunon. Ongi? Oso ongi, egia zen. Bueno, mozal lege aplikatuta isuna jaso duen lehen profesionala izan zara, argazkilari batzuen kasua aintzat hartu gabe, lehen kazetaria, eta zer pentsatu zenuen isuna iritsi zenean? Bueno, inoriz dio grazian dirik egiten, Espainiako gobernu delegaritzatik izun bat jasoteak, baina egia zen handik 30 minututara pizkat lankiden artean komentatu, eta bueno, hor kontu kolektibo bezala helduko geniola, eta gainera salaketa publiko alden egin beharreko lehendabiziko gauza dela erabaki genunean, horren ostean egia zen. Indar berrituta geratu zinen orduan. Ja horrek ez du uzten, tristetzeko aukerarik edo beste, kontu txarretarako tarterik ez du uzten, eta oain arte egia zen ikusita erantzuna, egia zen oso pozik oso pozik erantzunarekin. Eta egia zen oso harro inguruak eman duen erantzun, egia zen, espero ez genuen erantzun itzelarekin, porque aldu zezkigu babesa, txikimendu eta animoak, toki guztitatik, ez da? Eta imaginatzen ez genituen leku eta pertsonetan gandik ere bai. Eta orduan, eta bueno, gero horrek eman duen saltoa prentsara eta erabidetara, bola besterik ez du handitu, eta bueno, hoendik ere zurrunbil horretan gaude. Murgiltzeko, ez da? Zuek esaten zenuen mozal legea informatzeko eskubidearen kontrako urraketa zuzena dela, ez da, hasi? Bai, informatzeko eskubidea eta adierazpen askatasunaren aurkako lege bada beste. Ni orain kasu honetan hitz egiten dut dagoki danari buruz, baina jakin badakit mozal legeak ere beste hainbat esparru, beste hainbat gaitan ere oso ikuspegi murriztaia dakala, ez? Baina guri dagokigunaz
eta guri izaten dut kazetari bezala, porque azken batean nire kasua, txio bat bialtzea, eta... Bai, ozein txiolariri gertadakiogen ere badela, ez da? Hori da, eta atzo bertan ikusi genituen ze atxiloketak... Arma operazioaren arira. Bai. Orduan, bueno, nik uste dut lege honek, lege injustunek duen alderik makurrena, alderik gaiztoena dela, hain zuzen ere, izunak izun, horri darion, beldurra zabaltzea herritarren artean eta bereziki kazetarien artean, begia horrean... Zentsura edo autozentsura bultzatzeko tresna bat izan daiteke. Bai, begia horrean dugun, hori albiste baden, ala ez den, bi aldiz pentsatzeko beldur hori edatu nahi dute, eta horregatik gulen da eziko momentutik erabaki du horri aurre egiteko, beldurrari aurre egiteko, erantzun kolektiboa, eta liketa besantiena biltzea zela kontua, guri kasuntan tokatu zaiguna, beste inori gertatu zakion edo gertatzekotan, bentsat jakin dezan, babestuta dagoela lehendabiziko momentutik. Hori, babesa baduela, zuk lehen aipatu zu, izan duela zabalpena zure isunak, arrabotsa zabaldu dela, eta makina bat edabideetan azaldu dela. Izan daiteke hasi legearen kontra egiteko bozgorailua ere isun hau? Hori da gure asmoa. Azken batean, guk aukera ezberdina bagin dituen mai gainean, bota zan izuna ordaindu eta kitxo, ahaztu konta huetaz ez da segi lanean, azken batean ez da kriston dirutza, baina hori esaten oso garbi hasieratik esan genuen ez legin justu badela, eta orduan ez dugula hori ordaintzeko asmorik, eta beste aukera bazan, hartu duguna, salaketa publiko batetik, eta bestetik ere, bide judizialetik ere, ekitea ikusten dugulako, hau eskubide urraketetan oinarritutako lege bat izanik, eta gainera, herri mugimendu osoa, eta klase politiko osoa, PP salbu, lege honen kontra egonda, hor, argi eta garbi adierazi behar genuela gure kontrakotasuna, eta sikiera kasua baldin badu, honetaz hitz egiteko, eztabaida maila publikora eramateko, hori horrekin ja pospozio da, eta gainera, ez baian dagoen lege bat izan da, lagundu baldin badezake, argudio gehiago izateko, legea behin betiko zela gure bizitetatik kentzeko, hondik ere hobeto. Ikaragarria da The New York Timesen, The Guardianen, azkenean edabidetan azaltzea baina nazioartera ere zabaldu da, ez da? Nondik deitu izute hasi, zetokitatik, pentsatuko ez genuen zetokitatik, esan albaldin bada, behintzat? Zerrenda egitea zaila egiten zen, Euskal Herriko guztiak, eta dira eskertu behar diren lehenengoak, euskarazko edabideak lehenengoak, beti bezala eskubideekin lotutako kasuetan beti lez hor egon dira, eta esan hori dira ezinbestekoak, eta horren ostean, Associated Press berri agentzia, horrek baimendu du, estatu mailan eta baita nazioartera ere salto egitea, eta The Guardian eta New York Times aipatu ditugu, baina beste maila bateko edabide, mundu osoko edabidek ere, islatu dute albistea, oen berriki, Reporteros Sin Fronterasek ere adierazi du bere babesa, kazetarien elkargo, estatu mailako kazetarien elkartea biltzen duen elkartea berak ere babestu du, oin berriki egin diate Austriatik beste elkarrizketa bat, kazetaritza eta informazio eskubideren inguruko nolabaiteko behatoki batek, telebistan ere, hor aukera batzu askago mai gainean, ezakit, bola inbestan ditu da, zaila dela zerrendatza ere. Eta edabidez gain, Nafarroko parlamentuak ere adierazi dizu sostengoa, ez da? Iaia alderdi guztik eta PP izan zen kontra bozkatu zen, bakarra upene abstenitu egin zen. Nafarrokoa izan zen, bola handitzeko beste pauso garrantzitsu bat, zeharkar erantzun zen Nafarroko parlamentutik, eta ze klabetan, ez? Izan zen ikaragarria, eta horrek ere berriro, gainean utzi du, legea indarrean sartu zenean, PP bakarri zegoen, baina urtebete pasata, PP bakarri jarraitzen du, baina guztiz isolatuta. Bakartuta gainera. Hori da, bai Madrilen kongresuan orain Espaian dagoelako legea bera, eta Nafarroan ere, oraindik ere, ageriago utzi du, eta, adibidez, Nafarroko parlamento ante Eusko Jaurlaritzako, legebiltzarreko
giza eskubideen batzordean ere parte hartzeko asmoa daukagu, onartzen baldin badute behintzat eskaera, eta han ere izango du aukera kasuaren berri, eta batez ere moztaldegiaren aurkako argudioak eta planteatzeko, bueno, ez eta ondo dago, baina azkenean lege honen alde gaiztoetako bat da, polizia eta politikariak bilakatzen direla epaile. Niri izuna politikari batek ezarri dit, PPko politikari bat, orain Espainiako delegaritzako buru dena Gipuzkoan. Orduan, bueno, hitzetatik ekintzetara pasateko aukera ere bada, lege da, ados, baina polizien esku eta politikarien esku dago hori ez aplikatzea, eta gehiengoak Euskal Herrian egon badaude hori egiteko. Kontra baldin baude, desobedientzia aipatu zuk ere hori da hartuko zuen bidea, batetikan judizialki ez da elegite aurkeztuko duzueta eta bestetikan ere kanpainarekin jarraituko duzue. Bai, salaketa publiko garrantzitsuena eta aleketaleku ginetara zabaltzea, bide judizialetik ere, aukera eman dezakelako ikusteko, lege honen ertzak eta ez daudelako oso garbi, eta hortik ere badagola, eta gero jakina desobedientzia aipatzen dugu, hain zuzen ere, lege injustua denez, guk egin dezakegon gauzeri justuena, dala horren arabera ez moldatzea gure jarduna. Alegia, lege hau desobeditzeko egin behar den gauza bakarrak, kazetariak izan da, argazkilariak izan da, gure lanean, inongo beldurri gabe eta naturaltasunez, lanean jarraitzea eta ez ustea lege honen beldurrak gure jarduna baldintzatzea, horregatik desobedientzarako deia. Osongi, eta esan dugu izan dela zure isuna mozalegearen kontrako aurkakotasuna, uspotzeko edo bide emateko beste aitzaki bat edo, eta mobilizazio batzuk ere antolatu dituzte horren karietara, ezakit baten bat aipatu dezakezun orain? Bai, atzo konzentrazioa izan Donostiko EASO plazan, eta hori gainera baliatu zen, larun bat ontan Donostian bertan ere, bulebarretik abiatuko den giza katea izan ere, lehen aipatu bezala, hau ez da bakarrik kazetari dagokien kontu bat, lege honek beste gai asko ikutze ditut, orduan jende asko batzen ari da lege honen aurka egiteko. Eta alde horretatik, jakin badakigu, orain mozaldegaren inguruan sortu den eztabaida hau gurean, aprobetxatu nahi dela, erantzun zabalago bat artikulatzeko, eta, aberia, bai eleak libre mugimenduaren partez, edo herritarren kriminalizaziorako kriminalizazioaren aurkako taldea Bizkaian antolatuta dagoen, eta hori bezalako beste talde batzuk sortzeko, edo indartzeko balio baldin badu, pospozik. Osongi hasi, gurean izan da Asier López, Argialdizkariko kazetaria, mozal legeak zigortutakoa, eta Euskal Herria irratitik ere, esatea gure babes osa duzula, animo eta aurrera. Vale, eskerrik asko. Aio. Aio, mi esker. Gauzak argi nahi ditugulako, Metropoli Farola. Bagoa zentzulea, maikak jourren ditugu, apirilak 14 eta Errepublikaren eguna gaur, ordu bat aterrietan informatiboa izanen dugu, eta bihar ere Metropoli Forala zeharkatzen jarraituko dugu. Aio eta ongi izan, eta eguna proposa izan daiteke, Rodezno Kondearen plaza zen horretatik paseoa egiteko gaur, Askatasunaren plazatik. Aio eta ongi izan.